Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hondarribian gara gaurko honetan eta egun ederra dugu Euskadiko traineru txapelketa emakume eta gizonentzat, klasiko bat eta denboraldiko egun haundi hoietariko bat. Eta gainera, dagoen oreka ikusirik, ikusmin haundia sortu duen estropada, korronte eguneare bai, egia esan gaur denetari dugu hemen, olatuak iragarritako mailatik behera, ia bat eterdikoa genituen, orain 0-6koa markatzen du gure buiak, estropada ere moala ere, ederra eta benetan mamitsua. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztainazpi, egunon? Baita zuri ere, Mikel. Zemuz gara? Bueno, oso ongi, zainazio eguna gaur, Euskadiko txapelketa, hemen Hondarribian, estropada eremu, honek ere bere ezaguarriak dituen honetan, bihurri esango nukenik, hemen, txingudin gabiltzalako, eta gaur, Mikelek esan da bezala, korronteak indarra handia du, ilargi berria ere badator, eta gaur egia esan, korronteak tiro handia du, batez ere, lehenbiziko kalearen inguruan, baina orain aipatuko nuke, une honetan, iparrekialdeko, haizea eta itsaso daukagula, arrantzalek iparra ditzen dioten hori, eta honek, berdintzen duela nolabait estropada eremua. Vektoreak aldatuko balira, Mikel, bi vektore. Ibon ikusentzuleok, hori da, hor ditugu. Honek iruditzen zait, berdindu egiten duela gaurko honetan, horrela mantentzen bada, kaleen arteko diferentziak balizko. Vektore horiek mugitzen badira, Ene baldera badoa, laugarrenaren alde, lehenbizikoaren kontra, teorian, gero badakigu, itsasoa zer den, eta denok harritzen gaituela. Ederki, emakumeena 10. edizioa izango da, bere alaziko da, 34. gizonezkoentzat, eta bagoaz orain Sara Gandara lankidea agurtzera, kaialdetik ibili da, kirol portuan dira hemen prestatuta lekuak gure kirolarientzat, eta bertan izan da, gero uretan ere bai, protagonistekin. Egunon, Sara, zurea da hitza? Egunon, Mikel, Ibon, ikusentzule, iritsi da bai, egutegian gorriz markatutako egun horietako bat, traineru elkarte guztientzat, gaur hemen izango direla ontzientzat bai behintzat, eta uretan dagoeneko dena dago prest, neskak berehala aterako dira, ondoren mutilak badakizue. Elkarrizketak beti bezala uretatik egingo ditugu, toki honetatik oso giro ona dago, egia esan, 22 gradu inguru markatzen ditu termometroak, eta zeuek ondo aipatu bezala, itsasoa nahiko mugitua dago, korronteak eta badaude, beraz, argi bili beharko dute arraunlereik gaurko egun honetan, ikurriña preziatu hau eraman nahi badute, Mikel. Esan da bezala elkarrizketak uretatik erosiago txandak bukatutakoan. Ederki bazara, prestaketa saioak eta hemen hondartzan jendetza eta ikuspegi dotorea txingudi baia osoak eskaintzen diguna. Estropada toki ederra da hau, klasiko bat, eta gainera klubak 50. urteurrena ospatzen du, betetzen ari dira, eta, esan beharrik ez dago, arraunketak herri honetan mende batetik gorako mende terriko historia baduela, baina arraun elkarteak sortu, berandutxeago sortu ziren modu ofizial eta legalki, eta 50. urteurrena du, eta zorionik beroena, beste behingoz Hondarribiko arraun elkarteari. Eta zer esango dugu, Ibon, gaurkoari begira, emakumeen lehia benetan interesgarria, gizonezkoena ere bai, 8 arraun elkarte lehia bakoitzean, eta lehenengoz, Bizkaia eta Gipuzkoako txapelketetan 3. da 4. kokatutako ontziak izango ditugu, gero, txapeldunak eta txapeldun ordeak egitura horrekin, bai emakumeen txapela erabakiko da, bandera ikurriña, eta baita ere, gizonen estropadan beste horren beste. Eta emakumeen lehen txandan, lehen kaletik izuntza izango da, 2. Zumaia, 3. Donostia Arraunlagunak, 4. Ibaika. Donostia Arraunlagunak 5. izan zen Gipuzkoako txapelketan, baina Bizkaia aldean deustuk azkenean parte sartzea erabaki du, eta horren ondorioz, Bizkaian emakumeen traineru gehiago ez daudenez, Gipuzkoako 5. etorri zaio aukera. Eta hor bat, Mikel, garai batean ez bezala, garai batean federazio saria jokatzen zen, lehenbiziko txandatik bandera irabazi. Danak dira lehian, denak. Eta hemen arraun lagunak zer esanik ez, baina amorratzen ikusteko, Ibaika eta Zumaiaren maila. Nola baitere, eta ligan, lekitxarra baino maila hobea ematen ari dira, eta zenbat gerturatzen diren. Bandera txuria, Erne. Bandera gorria, bai! Lege zarrera, Euskal Federazioaren
araudiarekin, txapelketa martxan, zuzen, inolako atzerapenik gabe, eta ea nola doazen hemen lehia. Lehen kaletik izuntza dugu, momentuz segundutxo bateko atzerapenarekin dira, bigarrenetik Zumaia, hirugarrenetik Donostia Arraunlagunak eta laugarrenetik Ibaika. Eta ikusi beharko genuke, momentuz ea nola erantzuten duen Donostia Arraunlagunakek, teorikoki goren mailan dago, Euskotren Ligan ari da, bigarrena da gainera, bandera bat ere badu irabazia, eta txanda honetan favorito izan beharko litzateke. Baina oso test ederra da, garrantzitsua da, Zumaia eta Ibaika igoerari begira, eta ligako lehen biak dira, eta hortik test eder bat ere, ondorio batzuk ateratzeko izan daiteke gaurkoa zalantzarik. Guazen aurkezpenekin, Ibon? Hemen izuntza. Izuntza, hemen ikusten dugu, pasaden urtean Ondarroarekin batera bat eginda, ibili zen trainerua, eta hemen funtsean, bertako arraunlariak, arrobikoak, eta irtera, hemen Ondarribiako ondartza honen hemen eskolera bat bada, eta horren babesean irtera oso ona egin duen. Oso ona edo baleko. Momentuz Donostia Arraunlagunak estropadaren buru hartuta, Ibaika eta Zumaia segundo batera, izuntza 3-lauko atzerapenarekin, eta bigarren kaletik Zumaiarrak prestatzaile Manterola, patroilanetan Eneriz Diez, eta kuadrilla poliki-poliki goruz datorren taldea da. Hori da, eta batez ere euren urte hasierako egitasmoa eta asmoa sendotzen ari direnak, ET Ligan banderak irabazi ere bai, une oso honean dagoen taldea, eta gainera Kikek batetik arraunketa ona eta baina giroa ere, giro irabaztuna sortu du, eta ilusioa berriro Zumaiako emakumeen traineruan jarrita da. Haizea poliki-poliki goruntz, 14 kilometro markatzen ditu orain anemometroak, eta metro erdi pasatxo hor kanpokaldean aurkituko dutera. Bueno, Donostia Arraunlagunak Olabe eta Iriarte prestatzaile, Andrea Astudillo patroilanetan, eta goren mailakoa, teorikoki txanda hau gobernatzeko favoritotzat genuena, eta jadanik 2 segunduko errenta lortu duena Brankaz, Ibaikari 2, Zumaiari 4, Izuntzari 8 Ibon. Eta nola baitere, eta lehen Itziarreguren ordezkariak esan da bezala, Gipuzkoako txapelketan egin zuten behar bada urte osoko estropadarik txarrena, eta Arantza ura ateratzeko gogoz, gaur Donostiako trainerua, eta gaur harrigarri egin zait, ez ditzen duke, orain arte ikusi ez dugun, tostan, 5. tosta, estriborrean. Urrea balio du emakumea. Banda batetik zein bestetik eta tosta ezberdinetan gainera. Horda Andrea Astudillo, eta ontzi bat iaia Ibaikari. Bueno, kontua da, besteak beste, bigarren mailako ligan Ibaika eta Zumaia ditugula indartsu, sendo, eta balio handiko testa izan daitekela gaurko hau alde horretatik. Eta goazen Ibaikarekin, Amaiak ezala, arduradun eta patroilanetan Inge, Ugarte, eta hauek ere demoraldi ederra egiten ari dira, Ibon. Hori da, eta ligan hortxe, olearren artean maila oso ematen, banderak astintzen, eta nabarmendu urte hasieran, ane peskador hemen txeharra honen ikusi genduela, baina horrela hitz egin da, abuztuan edo bintzat uztaila erditik aurrera konpromisorik etzuela hartu, eta gaur peskador aizpetan, heli dugu, bigarren tosta baborrean, eta Bueno, eta beste datu bat, Espainiako txapelketara bai, Espainiako txapelketara ez, larunbat eta igandean Galiziako Moañan, Meiraren estropada eremuan, izango da txapelketa, emakume euskaldunik ez da izango bertan. Hondarribiak eta Oriok aldez aurretik hartu zuten erabakia eta plazaratu ere bai, eta gaurko batzarraren aurretik azken erabakia hartu eta plazaratu behar zuten, Arraunlagunak, azken orduko gonbidatua ez da izango, eta noski, ET Ligan ari direnek estropada dituzte, estropada Pasaian eta asteburuan, orduan Ibaika, Zumaia, Izuntza, Kaiku eta Ondarroa ezin lehiaketa dutelako. Eta gizonei buruz ere aurreratu dezakegu, Hondarribiak eta Oriok aldez aurretik ezeskoa emana zuten, eta titularra zera izango litzateke, Gipuzko aldetik Donostiarrak eta Bizkai aldetik 3 hautagai sendoenak, Espainiako txapeldun den Zierbena,
Bermeo eta Santurtzi, Bermeo Bizkaiko txapelduna eta Santurtzi txapeldun ordea han izango direla. Beraz, teorikoki 3 joan beharko lirateke, badirudi Astillerok arratsaldean jokatuko da kaston Kantabriako txapelketa, baina liga nola duen ikusirik eta seguratan dauden eseskotan direla hauek ere bai. Orduan pentsa daiteke Galiziarrak izango direla gizonezkoen mailan eta 3 gehienez 4 euskaldun gonbidatzen badute laugarrengo bat ere bai. Hori da Espainiako txapelketaren atarian gaurkoarekin lotuta esan dezakeguna. Eta berriro txapelketara itzulita, gainera emakumeentzat Espainiako Federazioaren araudian 3 itsasmila egin behar ziren. 3 itsasmila larun batean eta 24 orduko atsedenik gabe beste 3 itsasmila igandean. Zeharo arrebesa esango nuke. Demoraldian zehar hori landu ez duen arentzat. Galiziarre bai landu dutela. Bueno, bi traineruko errenta Ibaikaren aurretik. Donostia Arraun Lagunak, Zumaia Urruti, 13 segundura, eta ea orain. 5:54 Donostia Arraun Lagunaken denbora, lan erditan, errenta ona da. Erabakita ez dago, oain poparian etorri behar da, baina Zumaia ia 14 segundura. 6-0 bat egindu Ibaikak Arraunen atzetik eta Zumaiak 6-0 sortzi. Eta orain Lekitxarrak, hor dira Itzuntz Arraun elkartekoak, 6 eta 20 Lekitxarren denbora. Ea orain zer gertatzen den, hor kanpoko iruditan dagoeneko gauza asko ikusi ditugu. Batetik, horre Iger Lurmuturraren inguruan, begira Arrota inguruan, ze zuritasun, atzo, hemen eta kostalde honetan, ondoko itxaso dezente zegoen, korronte handiak dira, eta horrek erresaka handia uzten du, beste hor, aizetxoa da bilela, aizetxoa baino gehiago esango nuke, eta ondoko itxasoa, aizolatu ez, baina ikusi dugu, laugarrenetik, lehenbizikora bezala, nola sartzen den. Aipatu dugu sarrerakoan, ura gora datorrela. Horrek zer esan nahi du? Ura, Txingudi baian gora datorrela eta batez ere, nire ustez, hemen lehenbiziko kale inguruan, une honetan, korronte aldeko gehiago izango dutela. Orain iruditzen zait, behar bada bilatuko dutela lehenbiziko kale. Ea aizeak nora joateko agintzen. Bueno, eta Donostiarren errenta gora, Ziabogan 7 segundukoa zen, Ibaikaren aurretik, eta begira orain, gainera oain dela 30 segundu, ikusi dudan azken momentuan 7koa zen, da orain 12. Badoa poliki-poliki, goruzoa, eta poparian ematen du Arraun Lagunak asmatzen ari dela. Demoraldian zehar ere, nahiko fidagarria da, ontzi hau poparian, eta ikusi dugu, brankaz motel txamar ibili denean ere, gero gauzak aldatzeko gaitasuna baduela kuadrilla hon. Errenta handia, izan ere orain, esan daiteke erlojupeko lana ere egin behar dutela, pentsatuz beste ontzi nagusiak Euskotren ligakoak, batipat Orio, liderra eta 8 garaipen dituena ligan, bigarren ontzian joango dela, Hondarribia ere bai, Kaiku eta Ondarroarekin, baina pentsa daiteke ikurriñari begira, orain erlojupeko lan zorrotza egin behar dela. Eta iruditzen zait, Ibaika eta Zumaiarekiko diferentziak oso kontuan hartzekoak direla. Poparean handitzen, treneru guztiak dituzte, ahulguneak eta indarguneak, eta nire ustez nabarmen, Donostia Arraun Lagunaken indargunetako bat, eta ikusi besterik ez dago emaitzei, Poparean nola datozen. Hemen Zumaiarrak eneritze 10 dute patroi lanetan, eta Arraun Lagunak poliki tartea zabaltzen, begira, ja portu parera etorrita, eta 15 segunduko tartea bikoiztu egin dute, Ziabogan, kanpoko balizetan zuten errenta ibon. Oso datu adierazgarria. Oraindik 550 metro falta dira. Eta denek ere, gehiagik gabe, baina joera, baborrera etortzea da. Eta batez ere iruditzen zait, bukaera honetan, ondartzako muturra gu gauden hau harrapatzen dutenean, hor iparraren babesa, iparrekialdeko aizaren babesera izango dute, eta lehenbiziko kalea bilatuko dutela. Olatuak eixiago markatzen dute duen duna. Hemen Ibaika, Inge Ugarteren agindutara, eta tartea gora, etenik gabeko bidean, errenta zabaltzen, eta oso ondo gaur Arraun Lagunak, gogoratu, Gipuzkoako txapeketan egun kaskarra izan zutela, eta Itziar egunen presidenteak estropada atarian esan digu, bueno,
gorputzaldia etzen ona, eta gonbidapena jaso bezain askar astelen iluntzean, dita, eta baietz. Eta honek ere asko balio du gogo horrek, eta taldearen jarrera gaur, batzutan gertatu izan, azkenengo orduan azaldu aukera, aprobetxatu, eta gero bat edaki, ez? Zer etor daiteken da. Goazen, Donostia Arraun Lagunakeko Lugainen trainerura. Estropa eremuaren nahiko erdialdetik sartuko da Ibaikak gehiago jodu Gaborrera, eta diferentzia oso ipagarria iruditzen zaite. Eta aurrengo txandan joango diren traineruentzat mehatxu garbiak. Errespetua sartzeko modukoa bai, dudari gabe. Ibaikari, minutu erditikora, Zumaiari. Hemen da Donostia Arraun Lagunak. Txanda ederrea, eta ez dutzen, noski badakite, asko dagoela jokoan, Euskadiko txapelketa dugu hau. Hondarribian, bai, Donostia Arraun Lagunak, 11-0 bat. Ibaika ere bigarren karga. Hemen da Ibaika. Zumaia hirugarren tokian dator. Postuak oso finkatuta, bai Ibaika. 22 segundu gehiago, 11 eta 23 Ibaikarentzat. Haizea nahiko zuzen, orain, Hemen da Zumaia. Bai Zumaia, 35 segundura. 11 eta 36. Eta hemen da orain izuntza. Hor datoz lekitxarrak. Bai izuntza. 53 segunduko atzerapenarekin, 11 minutu eta 54 segundo. Eta referentzia Arraun Lagunakek markatu du 11-0 bat 0-3. 22 segundu. Tartea aipagarria da. Bai Ibaikari, bai Zumaiari, eta Branka 7 bukaeran 22. Horrek esan nahi du, etorri ere zerbait adierazten nahi du, Ia 6 minutuan joan dira, 5 minutu eta 54 segunduan, eta etorri 5 minutuan. Alegia minutu bat gutxiago behar izan dute, joparean etortzen. Bueno, hauek egin beharrekoa egin dute. Etorri, saiatu, estropada goiti bera menperatu, hemen gaudegu, Orioren atzetik bigarrena gara Euskotren Ligan, eta lehiatzera etorri gara. Mesua garbia da, arantza bazuten gainera, Gipuzkoako txapelketan, itxaso txarrarekin, eta ez zuten asmatu, eta gaur ordea, maila honean Donostia Arraun Lagunak. 11-0 bat 0-3, bigarren Ibaika lehen txanda honetan 22 segundura, Zumaiak 35 gehiago izuntza, 53 segundura. Eta orain bigarren txandan, lehen kaletik Ondarroa izango dugu, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Orio eta laugarrenetik Kaiku. Giro polita, zale asko, eta arraun giro aparta gaur hemen, aipatu behar da, arraun elkartearen gainera, ekitaldi berezi bat ere badela, baskari berezi bat gero, klub guztia gonbidatu dituzte, federazioetako arduradurak ere bai, eta haien urteko ekitaldien barne, beste, nolabait ekitaldi bat, beste ekintza bat, eta jende asko hemen ia beti bezala, giro aparte izaten da, eta asko laguntzen du, estropa deremua berak ere, kokalekuak, eta zer esango dugu, begira, helikopteroak erakusten diguna, Euskal Herriko gune haundi bikain hoietariko bat da, Txingudi, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria bat eginik hemen, tartean Bidasoa Ibaia eta arrauntzaleentzat arraun giro ederrean txapelketa ikusteko. Hortan suerteko gara, Lekeition ere urte askotan eginda eta hura ere oso estropa deremu maitagarria da, eta gaur gainera klubaren urte hurren garrantzitsu honetan hemen izatea oso albiste ona da arraunketarentzat. Eta antzeman da gainera, azkeneko urteetan gizonezkoen trainerua ikeragarri ibiltzen ari dela
dela behar bada historiako ez dakit garairik onena, Hondarribian baina onenetarikoa bai, eta hori antzeman egiten da kalean eta jendean eta herri honek nola bizi duen arrauna eta ikusi besterik ez gaur ere etorri garenean, hemen, sumatu ditugun berde kolorea, ia lehenbiziko semaforotik, kamioan sartzerako ja ikusi egiten zen. Bueno, eta beste datu bat, hor zaleak, kolore guztietakoak, eta berehala izango dugu bigarren txanda. Bigarren txanda horretan, txapeldunak eta txapeldun ordeak izango dira, bai Bizkaikoak eta baita ere Gipuzkoakoak, eta palmaresa errepasatuta badagoia datu bat. Txapeldun berri bat izango dugu, 10. edizioan. Izan ere, orain artean Getaria Tolosak 3 garaipen ditu, San Juanek 3, Zumaiak 2, Ibaikak 1. Gaur Arraunlagunak hobetu du Zumaia eta Ibaikak eginiko lana, gogoratu, 2. izan dela Errenteriako taldea Ibaika, 3. Zumaia, eta Getaria Tolosa ez dago hemen, eta San Juan ere ez. Beraz, ez dakigu zein izango den, baina aurten 10. edizio honetan txapeldun berri bat izango du Euskadiko traineru txapelketa. Emakumeen lehiari dagokionez jakina, gero gizonen historia zabalagoa da, 34. edizioa da, badira gainera batzuk sustraiak erakundeak antolatutakoak eta demokraziaren astapen haietan, eta orduan, hor beste erabateko palmaresa dugu, eta, palmares ofizialean, San Pedro, orain arazoekin dabilen Arraun Elkartea da, kirolari dagokionez, lehen mailan, azken tokian dira, baina palmaresean aurrena dira 7 garaipenekin. Beraz, horrek batzuk, gazte batzuk eta pentsatzen dute, hauek beti apal, ez da horrela. Bizitzan ikasi behar da, askar gainera, eskailerak igo eta jetxe egin behar direla, eta urte honak kirol mailan izaten direla, eta urte apalagoak ere bai, eta San Pedro hori sari zaio gertatzen, eta uste dut palmaresean ondoren datozenak, Orio, Bermeo eta Hondarribiak, 3 direla, palmaresean ere. Aurrera zara protagonisteki. Zaraika baino, Arraunlagunak, zorionak. Opa, eskerrik asko. Beno, kontaiazu nola dagoen itsasoa hor kanpo aldean? Bueno, hasierako partineko garbi da, baina geroan mobitzen hasten da. Brankaz ondo juntzate, baina poparian eta ligan ikusten ari garen bezala ondo ere bai, Bai, guri ondo moten gazku, eta, azkanine gu amenez ginen egon bir, baina deuztuk renentzixara benez, etorrega Gipuzkuko garantzik entzea eta demostratea zer gazen. Eta 11-0 denbora nahiko onda, Bai, beti hobetu leike, baina, geure honen amondo, eta nik uste lan nona ino duela. Segituko diogu, horrezko txandaria zer gertatzen den, A ber, eskerrik asko. Zeuri. Zaraika baino ondarrutarra, hor Donostia Arraunlagunaken tostetan, eta posik egin dutena benetan txalogarria izan delako. Etorri, saio bikain bat burutu, joan ondo, poparian etorri orainik hobeto, eta hor dago datua, hor dago denbora, eta ikusiko dugu, Orio, batipat favorito nagusia, bera baita, bigarren txandari begira, eta ligan ikusi, 8 garaipen, 19 puntu, Euskotren ligan, Donostia Arraunlagunak 31 ditu, 8 puntuko tartea, 4 estropada falta dira, eta estropada horietan 3 izan da, Orioko emakumeak ligako garaia lirateke, beraz poltsikoan dute liga, merezitako liga, dudarik gabe. Izerdi asko bota baitute, ez aurten bakarrik. Oso ongi bideratu, ikeragarri beharko litzateke eta kirolean galanta ikusi ditugu, baina ondia beharko duke. Galanta gaipatuta oantxe ontzia prestatzen diren bitartean. Aresi gertatutakoa, Galiziako ligan, izan zuten zigor bat, orain bigarrena, etxeko estropadan, astillero neguan jardun eta bertara joandako Fernandez arraunlaria, arraunean jarri zutelako, eta 5 egun izena eman da gero ez omen zeuden beteta, elegitea jarri Tiranek eta Meirak, eta azken epaile nagusiak onartu du atzo gauean, eta begira zer gertatu den. Punturik gabe azkeneko estropa. Kolpea, 2 estropada punturik gabe. Beraz, hautagai garbia zena playofferako, bate daki helduko den ala ez. Beraz, uste gabekoa, edozein momentutan, dudarik gabe. Bueno, argi izea, Argi izea. Lehen kaletik Ondarroa, bigarrenetik etxekoak Ondarri bitar. 3. Orio, 4. Kaiku. Ez dut uste gora egin duenik aizeak, eta gehi egingo duenik, kontua da norabidea, eta zuzentzen ari ote den iruditzen zen.
Eman. Osoro, eta Nerea Perez. Ondarribia ematen du oraindik txopa pixkat atzeraxeago dagoela edo, ez dakit estatxak emango dion, gehiago joateko. Tensa bien, equipo. Aginduak ematen ari dira, epaileak lehorretik. Dale, Izaro, Emo. Bueno, Orio dago pixka bat. Olatuak ere bai, olatua nola tokatzen den. Askok nahiago izaten dute, Orio dagoen bezala egon, eta gero bandera ikusten dutenean, bi hiru palatxik iko txapa aurrera egiteko. Hortan ari dira orain, hala ematen du. Arrankaldekoak, bai. Hortxe, bai. Txuria! Erne! Horren Ondarri bidatzera, olatuarekin. Gorria, bai! Gaizki harrapatu du etxeko trainerua. Baina ez dago atzera egiterik. Segi lanean eska. Orio eta Ondarroa, GPS-a markatzen digunaren arabera, hobekien irten direnak. Eta bagoaz. Haizea esan dugu, 18-19 kilometro une honetan. Eta ea ba. Eta begira, Ondarroa pixka bat estrigorrera, eta etxeko trenerua, estropa ere ezin hobeto ezagutzen duna, pixka bat ere, baborrera. Nire ustez, korronteari iskin egiten. Orio segundutxo bat Ondarrutarrei, hor dira Antiguako amakoak, Nagore Osoro prestatzaile eta patroi lanetan. Treneru oso gaztea, eta gaur Ondarroako lehendakaria, presidenteak esan dugunez, 10 juvenil ere bai, eta aldean batazbesteko adina, 19 urtekoak kadete bat ere bai, eta bueno, beti gora, azten ari den trenerua eta zailtzen ari diren arraunlaria, pestainarekin. Nagore mesua, Kaiku gure atzetik. Kaiku Bizkaiko txapelduna da, Kaiku gure atzetik. Orio joan da, ontzi bateko errentaia danik. Oso esanguratxo eruditzen zait, Ondarribiak hartu duen norabidea. Eruditzen zait, baborrera jo duela. Zertako, gorantz datorren, korronteari, alden neurrian, iskin egiteko. Hemen Ondarribia, hau da luzea dio. Patroia Nerea Perezek, Cortez prestatzaile. Lan garrantzitsua ditu, urrengo aste hauetan Ondarribiak, mailari eusteko, Donostiarrarekin lehian da hor, playoffa saiestu nahian, baina 2 puntu gutxiago dituzte. Nire ustez, azkeneko 15 honetan gora egin duena, tartean Gipuzkoako txapelketa ere bai, iruditzen zait igandean Getxon kalearekin zutela, sorterik izan, alde horretatik Donostiarrarekin atzera pauso eman dutela, eta bueno, abuztu urrengo 15-20 egunak oso garrantzitsuak Ondarribiarentzat. Begira datoa, konparaketan Orio eta Arraun Lagunaken artean, Orio segundu bat bizkorrago, lehen 2 minutuko lana eginda gero, Mamia badago, gero Ibaika eta Zumaia Ondarribiaren aurretik lirateke, eta izuntza, lehen txandan aritutakoa, Kaiku eta Ondarroa baino bizkorxeago. Eta hori itatua da, normalean, iabeti izango nuke Oriok, dagoeneko estropada puntu honetarako, bueno, Arraun Lagunaki 2-3 gehiago ere batzutan, segundoko tartea, zabaldu izaten diolako. Orain kontra duten aizeak kore egin badu, gero alde ere gehiago izango du. Hemen Kaiku, Bizkaiko txapelduna dira, Ireide Ruiz patroi lanetan, eta Antonio Flores prestatzaile. Eta konparaketa eginda, Arraun eta Orioren artean parean da orain, errentari gabe. Eta biontziak parean, 3. minutua bete denean. Gogoratu kanpokaldean Arraun Lagunakek 5:54 egin duela, beraz lehen luzearen erdia edo eginda. Begira, 590 metro falta dira kanpoko balizara iristeko. Ondarribiri bai, 7, Kaikuri 14, Ondarroari 20, baina lehen txandan du aurkari nagusia Oriok. Seguru irten aurretik Zabaletak hori garbi esango ziela. Gaur Erne txandakoak bai, baina beste ontziak lehen txandako garaia markatu duen kronoa ona da, estropada ona egin dute, abantaila handia Ibaika eta Zumaiari, eta orain ari gara ikusten beste dato garrantzitsu bat baita ere, Ibaika eta Zumaia, izan daitezke, playoffeko ontziak oso hautagai sendoak dira, eta gerta daiteke Ondarribia, edo agian Donostiarra, playoffean izatea, eta orduan ikusteko non dauden ontzi hauek, gaurko txanda hau garrantzitsua da. Gero entrenatzaile bakoitza daki, ze jarri duen ontzia, ze gorde duen, baina hor da lan kargak eta
Bai, Arraun Orio baino segundu bat bizkorago, goazen Oriotarrekin. Bai, equipo. ¡Fua! ¡Fua! ¡Salta! ¡Ay! ¡Guazen! ¡Ay! Uno Arraun, ahí se gehiago bakau. ¡Guazen atakaziak Gehiago? Bai. Begira, lanak nola errazten dizkiguten. Bai. Guri iruditu, baina pera garbi asko nola esan duen. Egoera berria da Oriorentzat aurten, Estropada puntu honetan, atzetik, Lekeition Donostiarraunek bandera irabazi zuenean ere, kanpoko ziagoan aurretik zen. Poparian asmatu behar du Orio. Bai. Bandera nahi baldin badu, Ikurriña irabazi nahi badu. Olatua ere leno 0-6-arekin hasi gara, orain 0-8, aizeare gehiago. Bueno, egoera hau da, eta egoera honekin saiatu beharrean dira. Ibaika izango litzateke podiuneko hirugarrena, eta gero orain Hondarribia Zumaia baino segundu bat bizkorrago du. Beste aldaketa, begira, haizearen vektore hori, gezi hori, zuzentzen. Kantzari, bai. Iruditzen zait gainera, joera hartu duena pixka bat, ipar mendebaldekoa. Zuzen edo hartzen duena handik, Galizia aldetik bezala, edo Pasai aldetik. Harrigarria da, Brankaz lanean, Arraun Lagunak eta Orio parean, konparaketa eginda bitxan den artean, GPS-aren datua konparatuta, gurutzatuta, horrela dira gauzak. Ziabogan 5 eta 54. Arraun Lagunakek markaturikoa 5 eta 54 bai, eta hortxe ibiliko da Orio, begira. Batizua, ekipine iruri. Ongi gurutzatua. Orio, 5 eta 54. Ea orain Kaiku, Arraunen denbora. Kaiku libratu behar du. Bai. Estutik hartu du Ziaboga. Horta Hondarribia, ia 12 segundura. Hondarribia Ibaikaren atzetik litzateke, 6-0-6. Handa Kaiku. Ara, kamera hori astoratu zaigu. 27 segunduko atzerapenarekin. 6 eta 22 izuntzak baino bi gehiago. Haize kolpe bat izan dela. Eta haizea indartsua dugu hor, kanpokaldean. Balizak ikusita antzematen da. Nola mugitzen diren hor banderatxoak. Hondarrutarra 54 segunduko atzerapenarekin hor lehen kaletik. 6 eta 29. Bueno, eta orain, Poparian. Arraun eta Orio, berdindurik, segundutxo bat orain markatzen digu GPS-ak Arraun Lagunaken alde, baina urrengo... Olatuaren arabera iruditzen zen. Hori da, olatuarekin doa, eta urrengo neurketan parean, berriro segundu bat, hor Poparian asmatu behar da, Ibon. Hori da, haizeak kora egin badu eta hala iruditzen zaigu, bai, orain haize gehiago izango du, etortzeko ere. Bai, Arraun Lagunak oso ongi etorri da, Oriok beste abantaila bat badu, badaki Arraun Lagunak ze kaletatik sartu den. Ia bigarrengotik. Orain 2 segundo, Irura joan da, une batez. Begira, ez aldator, 0 kalera bezala, defilazio aldetik. Itekena da. Bai. Hala dirudi. Kaia ikusita hor atzekaldean. Bai, nire ustez Arraun Lagunak baino nabarmenago dator hori, Ontzi bateko errenta du momentu hontan Donostiako taldeak, Donostia Arraun Lagunakek. Hori orain bira, olatua da gakoa, olatuak hartzea eta ondo zukutzea. Eta Arraunetari segida ematea, paretikatzea, segida ematea. Gero garrantzitsua izango da patroiaen erabakia, Orain doazen tokitik joan, edo 30 metro baborrera edo estriborrera. Segundu batera, mugatu du diferentzi hori. 1, 2, 3, 0, hor dabil. Olatuen arabera. 2 minutu terdi ditu, Oriok, Arraun Lagunaki, 2 segundo, jateko. Hemen dira, Zabaletak prestatutako emakumeak. Atzetik Hondarribia 20 doa, Kaiku 40 eta Hondarrutarrak 55. 38 palada nire kontutan, Orioko txiki. Gora eginez. Segundutxo bat. Donostiaren alde. Eutxigin behar da hor. Presio honekin jardun, hori kudeatu. Alderantziz Donostia Arraun Lagunak
zenbaki guzti horiek astu eta haien lana egitera irten da. Goazen Oriotarrekin! Pare-parean dira orain. Altxerrik esatezugun, alako egoretan, bihotza bero eta burua hotz. Ongi igotzeko. Segundu bat Orioren alde, une honetan. Lehenbiziko kalera Txandako bat aurkariak urruti dira, Hondarribi 23, Kaiku 44, 45 ikusi behar dugu, bukaera. Podioa harrigarria. dira, Ibaika, Hondarribia baino 4 segundu bizkorrago. Podioa momentu hontan, 3. koskaren jabea, brontzearen jabea, Ibaika litzateke. Bueno, Orio nolabait ia esango nuke, Donostia Arraun Lagunakek markatutako bidetik datorrela, Hori da. 2 segundu bizkorrago. Orain bai. Oriotarrak 2 segundu bizkorrago Donostiarrak baino. Zale konta ditzatela 35 pala. 35 palan sartzen badira Oriora, hortik gora ez. GPS-a hor dugu, eta GPS-ak markatzen diguna da, 3 segundo Orioren alde. Estropadako momenturik onena da Oriotarrentza. Oriok Arraun Lagunak iletxandako garailari 3 segundu, Erne orain Hondarribia estutzen ari da eta brontzea ere lor dezake. Ibaikak 11-23-24 markatu du eta Hondarribia hor dator Nerea Perezen agindutara brontzearen bila. 0 kaletik Hondarribia, erabat. Oriok 3 Arraun Lagunaki, azken metrotan dira Oriotarrak, 60 metro Oriorentzat izango da Jaun Andreok Euskadiko txapelketa lehen aldiz. Hor da Orio, bai Orio txapeldun 10-56. Lehen aldiz Orioko emakumeak Euskadiko txapeldun Hondarribiko uretan. Hemen da orain Hondarribia. Arraun Lagunak bigarren lehen txanda irabazita 11-0 bat. Ibaikak lehen txandan 11-23ko kronoa markatu du. Eta hortxe ibiliko daba Hondarribia. Hemen da Hondarribi. Ez. Hondarribi bere txandan bigarren. Baina segundu terdi edo bizkorrago izan da Ibaika. Brontzea beraz, Errenteriarrentzat. Hondarribia 4. Eta oraindik lanean ditugu Kaiku Bizkaiko txapelduna eta Ondarroa. Hemen dator Sestaoko taldea, eta bi mitartean Oriotarrak ospatzen eta elkar zoriontzen. Bai! Sestaoko taldearentzat, Kaiku handiarentzat 11-49, Zumaiaren atzetik kokatu dira 6. Gero izuntza 11-54 eta hemen dira Ondarrutarrak. Bizkaiko txapelketan, Ondarrutarrak 3. izan ziren, izuntza 4. Baina Euskadiko txapelketan, lekitxarrak hobeto moldatu dira, bai Antiguako Amarentzat, bai Ondarrutarrentzat, 12 eta 14. Beraz, Orio txapeldun, Ikurriña Oriotarrentzat esan dugu, txapeldun berri bat izango genuela 10. edizio honetan, eta hori Orio izan da 10-56, bigarren Arraun Lagunak 11-0 bat, helmugan, 4 segundu luze ia post, 4-84ko diferentzia izan da Oriotarren alde, eta benetan erlojupeko lanean esango dugu, estropada ikusgarria, Ibon. Eta, txapela eta irabazi duten moduagatik, ez zait iruditzen orain arteko garaipen bat bezalako izan denik, Oso ezberdinak idoiari dagokionez, atzetik ere ibili direlako poparean gainean, normalean Arraun ondoen ibiltzen den unean, hor jakin izan du presioari eusten, arraunketari segide ematen, espresakatzen, eta igoera oso na egin dute, aprobetxatu egin dute, poparean izan duten aldeko haize hori, eta iruditzetak ospatzeko eran ere, beraiek ere ari dira, adierazten gaur garaipena ezberdina dela. Moduagatik eta titulua delako. Estutu egin dituzte, Neguan irabazi zuten, distantzia luzeko txapelketa, Legutioko urtegian, baina hau udako txapelketa nagusia da, Euskadiko txapelketa, egun bakarrera, eta liga ere bideratuta dute, honek esan nahi du, urteko helburuak betetzen ari direla, eta oso maila honean Oriotarrak. Gero, datu hotzak errepasatzen baditugu, euneneko batzuk 43 bizkorrago izan da lehen luzean Arraun aurretik, eta gero bueltan poparian Orio ondo.
eta arraun laguna poparian badabil. Honek emerito gehiago ematen dio Oriok eginiko lanari, eta begira, Ziabogan azkarrenak donostiarrak izan dira, batzuk badira, 6 segunduko tartea Ziaboga bakarrean, asko da, Eta bestetik, ibilbideari dagokionez, 2781 izuntzak eta gero, Zumaia ere, oso parean. Datuak hor dituzue, baina balio duena da Oriotaren azken denbora, Orioren garaipena, eta patroian Adeta Agirre Sararekin da, Sara Gandara lankidearen txanda da. Hementxe gaude bai Adeta Agirrerekin, zoriona! Eskerrik asko! Eta hori Ziabogan denborarik onena Arraun Lagunakek markatu duela, ezta? Bai, hori azkenen tanda desberdinetan ginean, eta egia da ateagean naizia ziula, baina gor jungea, hori izate zigun atzetikan denbora berdina, gero hiru atzetik, ez tekit hor jungea, baina egia da bueltan kriston reakzio euki deula, eta azkenik erabazi deula. Olatuak zukutuz, bueltako largo horretan. Bai, hori da, aprobetxatuz, eta neskak de bai kriston lan hain du. Egun historikoa da gaur, Nadet, lehen da bizi, Euskadiko txapelketa hori abazi, nola zaudete? Gustoa, azkenen, denboraldi bat bagu hasiera bazten, baina bai, hemen azkenen bai Gipuzkoako txapelketa euki genuen trainerian, eta egia da ez genula zabore ona ez genekala, eta, behintzat, jazta, buelta mandi jau da irazi dugu. Joan Ikurriña astintzera, eskerrik asko zorionak, Nade. Bai, adio. Berehala joango dira hondarribiarrak, saria jasotzera. Zaguntzuen, gaur estropada berezia dela, batetik titulua delako, eta gero, 7. minutuan 3 segundu atzetik, 2 segundu atzetik zirelako. Hortxe dira bai. Niretzat oso gauza garrantzitsua gainera, Ziaboga egin da gero, ikusi dugu 2 eta 3 segundu atzetik, hori jo. Haize gehiago zuenean gainera, etortzen. Bai. Eta orduan informazio hori kudeatzea eta jakitea, burua hotz, lehen esan dugun bezala, mantendu eta segi, begira, diferentzia, itxasoa, lehen txandatik 2. gora, eta aldaketatxoa, eta haizea pixka bat gora. Baldintza, noski, esango du ikusle bate baino gehiago, ez dira hain handia diferentzia, baina antzemateko modukoa, hor kanpokaldean eta hori dana beste era batera antzematen da, ikusten da, eragin handiagoa du. Hori da, alako berdintasuna dagoenean, detailek erabakitzen dutela badakigu, eta haizea 2 kilometro orduko abiadura gehiagoz da bilenean, hori askotan, horrexek erabakitzen du. Baina nik beti diote, banderak irabazteko lehenbizikoa, norberak lan ona egitea dela eta gero etortzen direla. Ez delako hausnarketak eta haizeak gora eta bestetik haizearen norabidea ere bai. Iruditzen zait, mendebaldeko ikutua edo zuzenzamar edo mendebaldeko ikutua hartu duela. Bamentxe dugu Arostegi jauna, Oriotarren ordezkaria. Egunon da, zorionak, Iñaki? Eskerrik asko. Estropada gogorra, estropada benetan zailtasunez beteriko aurre merito gehiago ematen dio, ez da, garaipenari. Nik uste bai, ez, azkenen gaur ezberdina izan da, batez ere Arraun lehenengo txandan zeolako, aurten demoraldi honetan lehenengo aldia, sola jokatze deula. Izaten nahi geaz, estropada egora ezberdinai aurre egin behar izaten nahi gehala, gaur egoera berri bat, tanda ezberdinetan, eta balio izan dugu, ez? Nik uste pixka da izia tankera ematen iotzen naizala, orduan kanpoaka nik uste izugarrizko luzein deula, eta horre balio izan dugu behiekin parean iristeko, eta parean azkeneko estropadetan horre lehengone Arraun oso ondo, baina uste izugarrizko buelta egin deula, mantentzen burua hotz, eta bigarren luzeko azkeneko metrotan, azkenen bitu. Lau segundo jekatatzeko gai izan geha, eta irutu zain meritu handiko garaipena lortu deula, eta palmaresean lehenengo Euskadiko txapelketan nesketan traineroaren zatez. Historia egiten nahi dian neskak, uste kontziente izan behar dugula horretaz, oso momentu historikoa bizitzen nahi gehala eta gozatu beharra dakau. Elki, zorionak, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zue. Arostegi jauna, nola ez posik, momentu historikoa da, Ikurriña jasoko dute, eta Ikurriña jaso dute, hori da, eta orain ontzira zartu eta Arraunak altxa, hori da. Pantalla orain ikusten du behar bezala. Ikurriña elegantea, Ibon! Behar den bezalakoa. Asko balio duena, hori ora Euskadiko titulu bat treniruan 2002. Urtetik. Ez da sartu, udaletxean ez da alakorik azten du, treniruari dagokionez,
eta begira zer lortu duten emakumeek, eta txapela ere bai, eta elastiko bat ere bai, federazioko kideek eman dieten. Elegante. Ohitura ona hau, zabaltzen ari da federazioa, olimpiarerako saioetan ere bai, eta nik uste dut oroigarri bikaina dela. Txapelarena? Klubean gelditzen da bandera, baina txapela dotorea. Donostian bezala sari txikia, banderatxo txikia ere bai, norberarentzat, eta oroigarri horiek behar ditu kirolariak hor motivazioarekin jarraitzeko. Txapeldunak beraz hortxe ditugu, arraunak altxatzen ikusi, eta galdera bat behintzat egin behar diogu baita ere Donostia Arraun Lagunakeko presidente Andereari, Itziar Egureni. Hor dira hori jotarrak, eta oso txapelketa polita ikusi dugu, bakoitza bere txandan, lanean, gogor, eta azkenean liga kontrolpean duen hori jok lortu du hemen Hondarribian Ikurriña, Euskadiko traineru txapelketa irabaztea. Ea ba, behar bezalako tokia hartu, txapela ere egoki prestatu. Aizia ere bai baita bil. Bai. Arraunak atera. Gora Arraunak! Zorionak Orio! Bueno, bat atzeratu zaigu pixka bat. Baina Arraunak goian! Horrekalaria. Ineiro. Hortxe dira hori jotarrak. Zorionak! Goza dezatela. Hor da palmarezerako lehenengo aldiz Euskadiko txapeldun. Itziar Eguren txapeldun orde Donostia Arraun Lagunak, baina zu irrifartxu badat zerbait? Bai, nik uste dut oso estropa politia egin dela, ez? Oso arronago daukadan taldeaz, eta euki duten jarrera, Gipuzkoakoan kale egin gendun, eta oso arronago zetikan. Gainetikan gaur arraunien atera da Aiora Belarti eta gure gaztetxoena, irailean hasi zen arraunien eta olako estropa batean beha egoteare, arrobia ongi dabilela esan nahi du eta gauzak onditen nahi diala Arraun Lagunakeko entrenatzaileak, ez? Gazteak datorzenian aukera eman eta ondo erakusten nahi zaiela. Oso arronago daukadan taldeaz. Ederki, zorionak, zilarra hor dago eta ez da sari txikia. Ez, mila esker. Zuri, eskerrik asko, eta zorionak hori jotarrei, bagoaz iragarkietara, berehala, gizonezkoen txapelketa zuzenean, Hondarribitik. Agurterdi berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, eta astear da, jaun Andreok gizonezkoen 34. Traineru txapelketa Hondarribiko uretan, eta lehen kaletik lehen txanda honetan Donostiarra, uraparretan hauek Getxon bandera irabazieta gero bigarren Zarautz, KL Ligako liderra, hirugarrenetik Ondarroa, laugarrenetik Zierbena, bandera txuria, lehorretik gorria, bai! Baleko irtera. Bai. Baleko irtera, eta nentxe ditugu lanean. Ea, Donostiarren hasierako txampa ikaragarria. Ondo ateratzen da normalean, Bai, Zierbena ere, ondo zaindu beharrekoa da. Aurreko asteburuan, atzetik, 8. Bai, nahi duzun guztia, baina ontzi hori badabil, eta gainera kale kaskarra izan zuten, eta fidagarria dira. Bai, Zierbenak ez du sorterik izan nire ustez azkeneko asteburuan, zerekin, kaleekin. Bueno, bazen eskifaiak aipatzera eta komentatzera, Igor Makazagak, osan belazartu du gaurko honetan, Getxoko otzia kontuan hartuta, ez? Hori da, aldaketa hori segindu iradi, estriborrean lehorrean geratu dena, Harri eta hirugarren tostara ekarria, uraparretan dabilen trainerua, ez bandera irabazi zuelako bakarrik, baizik, azkeneko 15 aldien esango nuke, estropada, onari estropada peste hobeak ateatuz, eta bueno, etzen kasualidade izan, ea gaur. Kasualitate gutxi dago arraunean, Oso gutxi. Gaur egun eta ligan oraindik gutxiago. Egun bakarrera gerta daiteke. Hemen Zarautz,
K-ligako liderra da, Deusturen aurretik, eta... Ea, 8 hori norena den, Gaizka Garmendia gaur veteranoa patroilanetan, eta entenatzaileak Gari Uranga kanpoan, utzi du bere burua, eta, bueno, oso estropada garrantzitsua Zarauztarrentzat, hamarkada bat pasa eta gero, hor dira berriz txapelketa. Hori da, oso zaleak eta besteak beste, aurrez aurre, Eskola Beligako trenerokin neurtzeko aukera duelako, zuzen bidean playoffean beharko lukete, eta aldaketak, Gari estropadatina jokatu ditu, KE bat ligan, eta hori aldaketa egin nabarmena. Donostiarra eta Zierbena, begira, segundu bat Donostiarraren alde, Ondarroa eta Zarautz parean, 5 segunduko atzerapenarekin. Goazen Ondarrutarrekin, Errasti prestatzaile, Larrinaga patroilanetan eta Errasti bera gaur kanpoan, Ibon. Hori da, eta Genaro Zelaia patroiare bai, egun batetik bestera aldaketa asko egiten ari den ontzia da, kupoekin bat ere ez du, eta gaur kuadrilea hause, Iñaki Errastik jarri duena. Iruditzen zait, Ondarroak ere, batez ere larun batean, Ibai Zabalen, Santurtziren estropadan, behar bada urteko Ondarroarik onena ikusi genuela bigarren txandan, Urdei Beiri, Donostiarrari aurre ginez, dagoeneko itxaso zabalean. Donostiarra eta Zierbena, estropada eremuaren bi ertzetatik, segundu bat Donostiarraren alde, eta hemen da Zierbena, patroilanetan Borja Gomez, eta Zuntzunegik gaur bere burua berriz Istriborreko bandan. Hori da, Aztazalek Aliziarra, urte osoan, zeran bakarri ikusi dugu, espaldan, aurreko urtean maztatoztan ere bai, Baborretik Estriborrera, gaur Estriborrera, deigarria egintzai dena Alberto Gonzalezen kokapena, bigarren toza Estriborrean, gainerakoan, inolako susteko hori gabeko 14koa, Lopetegi gaur, lehorrean geratu dena. Orain baldintza hobeak nire ustez, Zierbenak izan ditzake, Donostiarra korronte gehiago, harrapa dezakelako, hemendik eta ziabo gara bitartean. 3 minutuko lana eta Donostiarra aurretik, Zierbena segundu batera, Ondarroak Zarautzi 3 segundu. Hau oso test garrantzitsua da Zarauztarrentzat, batetik Ondarroa ez delako etorri ona demora pasa, txapelketara, eta bestetik Ondarroa zelkapenean 8garrena da, eta Zarautze gora begira izango dituen aurkariak, okerrik espada playoffean izango direlako Zarautz eta Deustu, oraindik asko falta da, K-liga, baina errenta ederraren jabe dira, ikusita Ondarrutarrekin gutxienez luze pare batean non ari diren, atera dezakete ondorio batzuk bai haiek, eta baita ere begira izango diren aurkariek, Ibon, playoffari begira dio. Zalantzari gabe, ez dira aukerak gehiegi izaten, Euskola Beligako treneruak aurrez aurre KE bat ligako treneruekin neurtzeko, gaur da horietako bat, eta alde horretatik zalantzari gabe, Lekitxarra, Astindiro eta San Pedro, estropada honexeri begira egongo dira. Donostiarrak Zierbenari bi, haizea, une honetan 10etik bera da, lanean hasi direnetik ia 4 minutu terdi. Ea ba, 4 luze, 3 ziaboga, 3 itxasmin egin behar dira, eta... Egilarka ez diezek, hau zati txarra, omen dator. Ontzi hauen artean gogoratu, Donostiarra eta Zierbena, Espainiako txapelketara joateko prest direla, noski postua baldin badute, edota gonbidapena jasotzen baldin badute. Eta burruka ederra dago bien artean, Ondarroa 7, Zarautza 15, luze honen bukaera. Hor Iger Lurmuturrean mugimendu, Bai. Txasoa gaztentzen du. Txasoa handia ez, baina mugitzen duena, azpitik mugitzen duena. Azkar hartzen baten da, hor kanpokalde horretan ontzian nola mugitzen diren, eta... Bueno, Donostiarrak 5 eta 13, eta Zierbenak bat gehiago, ia 2. Irteeran... Ondarrutarrak 6. Nahikoa parean irten dira, Nahikoa parean irten diren bai. Eta hor da, bigarren kaletik orain Zarautz, enbata 16 segundura. 5 eta 13 Donostiarrak, 5 eta 15 Zierbenak, 5 eta 20 Ondarroak, Zarautzek 5 eta 30, eta bueltan segundu bat Donostiarra eta Zierbenaren artean. Burruka dago, bi hauen artean. Handia. Ligan ere, 4garrena da Zierbena 112 punturekin bandera bat, 5garren Donostiarra 105 puntu eta bandera bat. Eska, trampaldora igota. Ibilbide luzeko patroia Garmendia.
Aitzolgarro ibiltzen da askotan ligan gaztea, ikasteko eta gogortzeko, eta, bueno, gaur gaizka patroilanetan. Argi, Ondarroa atzerago ibili da eta atzerago ibili da Ondarroa eta sartzen ari da. Begira, Laura, urbildu da, Ziabogan zeiko atzerapena zuen, eta ondarrutarrek errotazio asko, eta pentsazitekeen alako batean errastik, ja bidea pixka bat rotazio hoiena ez moztu, baina gutxienez mugatu, eta ontzia nolabait sendo bat hartu, eta horrekin lan egiten hasiko dala, eta ematen du abuztua izan daitekela, eta abia puntua hemen, behar bada Euskadiko traineru txapelketan hemen Uztaineko azken egunean Saninazio egunez. Kabal Balle, Olatu Zuluan, Olatu Bailaran. Lujambio bakarrik ez duela txistu egiten, Mikel? Borja Gomez, bestea. Borja Gomez, elkarrekin ibilitakoak, eta... Patroia dena egin behar du. Oiu, goxo hitzegin, txistua jo, denetari. Motila motibatu, eta ontzia zuzen eraban, eta asmatu. Lan asko, presioa jesan. Begira Ondarroa, orain Donostiarra biekin, eta Olatuan Zierbena. Dotore dato. Estropadaren buruan, da begira Ondarroa poparian, zenbat segundu errekuperatu dituen atzetik aurrera nola sartu diren ondarrutarra. Ikaragarri ondo. Begira Ondarroa nola datorren. Ondarroak jarriko lizkioke beste 300 metro luze honi, bon? Bai, 300 gehiago ere bai. Orain Donostiarra nola kudeatzen duen hau, Segundo batean dira 3-ak. Zierbena, Donostiarra eta Ondarroa, Zarautz 21-era. Liga kontzia lidera Zarautz. Eta beste helburu batzuekin jakina. Ritmoak. Donostiarrak. Goita masei pala eskaz Donostiarra. Ez dira txarrak, luz egin ezkero. Zierbena eta Donostiarra oso estropada serio egin dute brankaz, poparian, haie baino bizkorrago ondarrutarrak. Orain berdinduta ditugu hiru hauek, Zarautz atzetik. Orain dagoeneko denak ere, hemen ondartzako nolabait, zulo honetan sartuta, estropa eremuko lekurik babesenean. Sondo, ondarrutarrak hirugarren kale horretatik izugarrizko estropada egiten ari dira, eta brankaz Donostiarrak poparian baino hobeto ibon. Bai, eta zer den, teoriaren kontra, printzipioz dio teoria gaur korrontearekin lehenbiziko kale honek eragozpenak lehenbiziko eta hirugarren luzean izango dituela, horixe ere bada estropadaren monen berezitasuna, interpretatzeko entrenatzaileak zalantza gehienetako edukitzen dut. Faktore gehiegi, gurutzatzen dira hemen, dana gurutzatzen da. Gogoan dut, Mikel, Aitor Karril hori edo Mikel Orbañanosi galdetu, zetan kere hartzen dio gaur. Eta ez jakin benetan erantzuten, Gehien dakitenek, ez gu. Zierbena, Ondarroa Zierbena, Donostiarra 2-3 segundura. Ea maniobra, garrantzitsua izango da. Aurretik gaztea, noski, 3. luzean. Lan erditara hurbiltzen ditugu. Trainerua. Ea, aurretik Kostaren bat aurretik Zierbena behar bada. Gurutzatuago Zierbena. Zierbena, lan erditan. Irteran ondarrutarrak aurretik. Bai, eta Donostiarrak oso maniobra ona Donostiarre. Getxo nahi patu nuen bandera irabazi aurretik, Arkaiz Diaz egiten ari diren maniobra, Donostiarrak oso azkarrak direla. Eta orain ere, iruditzen dut, estropadan berriro, ez dira atera, baina oraindik ere gehiago sartu dituela maniobra honek. Orantxe Zarautz, Zabal Xamar orain, 10-0 Ondarroak, Zierbenak 10-0 Donostiarrak 10-4 Zarautzek, 10-26. Ederra doa Begira. Segundu bateko dantza besterik ez. Goazen Zierbenakoekin! Nos vamos, delante. Bagoaz, goazen, dio. Al viento, Roque! Eladio gaur, normalean brankari eritzen da, espaldan ere bai, gaur espaldati dabil.
Zierbena Donostiarra eta Ondarroa. Eta Antiguako Amar zer estropari ateratzen? Izugarria. Lehenengo luzean, Brankas 6 segundu galdu ditu. Donostiarrarekin eta Zierbenarekin 5. Baina gero errekuperatu, Ziaboga ona ere egin dute. Gaur denboraldiko Ondarru onentsuena ikusten ari gara hemen Euskadiko txapelketan, Ibo. Bai, aipatu dugu, pasaden larun batean, Ibai Zabalen ere, estropada oso ona egin zuela, bikaina, aparta, eta gaur, larun bateko zera hori, sentsazio horiek berresten ari da. Argi Zierbena. 2 segundu, orain motorra behar da baita ere, Ibon. Bai. Askotan esaten da bai, Ibaian bai batioak eta bai itxasoan ere. Horrela jartzen denean, eta denek egite, hor nahikoa izaten da. Ia domino jokoan bezala, bat, arraunlari bat, pixka bat jeistea, ondokoak arena egin behar. Orduan beste erortzen da, eta azkenean indarrak aitu egiten dira. Hor behar da, noblea izan, esanekoa izan, eta zintzoa nola baite. Ontzi bat begira, Zierbenak. Hauxe da. Eraien momentua. Bizkaiko txapelketan 3. izan ziren, Bermeo eta Santurtziren atzetik. Oso ontzi fidagarria, antolatu du berriz ere, entenatzailea Juan Zunzunegi Galiziarrak. Asko maite ditu gainera txapelketak, kupoak eta baita ere kudeatzen ditu ligan ondo, baina hemen askatasuna du eta... Bueno, guazen orain Ondarrutarekin! ¡Ay, Ondarru! ¡Ay, bakit mozia! Orantxe, ari da zuloa egiten Zierbena. Oraintxe. Hau da unea. Eta hortxe, urazalean, lehenbiziko argumentxoak ari gara ikusten, Hor, Carrillo begira, espalda estrigorra, nabarmen begira. Hau du unea Zierbenak. Bai. Argi, 11 minutu terdian gertatu ezena, azkeneko minutu terdian gertatu da eta. Oraingoz, luze erabaki horra. Bigarren luzea oso ona egin du Ondarroak, aurrenengoan Donostiarra fin irten da, baina 3. luze honetan, Zierbena kolpe ematen ari da, goazen Bizkaitarrekin! ¡Arremar, equipo! ¡Arremar! ¡Eladio! Deja llegar el final, coge un poquito más cómodo. ¡Oh! ¡Oh! ¡Chavales! 5 y 6 metemos. ¡Sigue! ¡Sigue! Eladio hori, hainbeste pila ez joateko, erra sartzeko, ¡Atrás! ¡Atrás! Campeón, Jaime, campeón. Jaime, por favor. Posik dira, Hau da gauza, badirudik eure barruan gozela, Zorioneko gu! Zarautz bere estropada egite. Etzaie komeni ere, xautzea hor energia guztiak. Test bat egitera, txapelketa ondo, baina haien liga da, eta gero hor ondo bukatuta, lehen bitokitan bukatu ezkero, eta hor daude kokatuta lidertzan, gero playoffa etorriko da, eta hilabete hau garrantzitsua da, herriko banderara izango dute jokoan. Eta behar bada, Mikel, urtezirako plangintza fisikoa eta berriro ere, berpentsatu egin behar, egokitu egin behar da, playoffetarako bidean direla. Bai. Bueno, esan daiteke, azkenengo 200 metro hauetan ez dela asko haunditu Zierbenaren errentatxoa. Behar bada, agian 4. kale horretatik haizeare pixka bat aldatzen ari da, eta agian babesen bat edo eta hor zati hortan aprobetxatuko dute, behar bada aprobetxatu ote duten haue. Haizeak mendebaldeko ikutua hartu badu, eta mendik ezin du ikusi, 4. kale hori garbiago dagoela. ¡Sigue atrás! ¡Sigue atrás! ¡Sigue atrás! Habek badoaz, Lehen Ondarroak barruraka segiko luketela. Habek segiko lukete orain, urde ospareraino aurrean. Ea Ziabogak, Antxe dira ba! Egira, Donostia nola sartuko den. Goiti 4. kaletik. Trabez eginda nola sartuko den. 15 eta 41 Zierbenak. Donosti eta Ondarroa eta Donosti. 6 terdira Ondarrutarrak, 7 Donostiarra. Ondarroa aurretik ateratzen. Bai. Maniobra txukuna egin dute, Larrinagak eta bere mutilek. Orain gakoetako bat, ea, Zierbenak aurrea sartzen dion, kalea hartzen dion, Antiguako Amari,
Donostia berri Zarautz libratzeko, Baborrera eragin behar, iruditzen gaizkak lagundu dio. Lagundu dio, bai, Jator, begira orain nola ari den, Jator, Zarauztarren patroia. Etxigabe, goazen! Eta Zierbenaren errenta 6 aspira, Ondarroari 10 Donostiarrari, Ziabogan 7 ziren, Bai. Ondarrutarrek ez dute zer galdu, Donostiak bai. Zarauztarrak 54 segundu gehiago, azken Ziabogan 16 eta 35 Zarauztarren denbora. Ea Zierbenak orain zen norabide hartzen duen. Aukera badu Ondarroaren aurretik sartzeko, Diferentzia gora doa, Bai. 7-8 Ondarroari, Donostiarrei 11. Bigarren luzean Ondarroa 6 atzetik ere ibili da, Gero ailean etorri da. Askotan esana da, entrenatzale bakoitzak, oreka bat bilabatu berdula trenerioa nola jarri, baina batzuek nahiago izaten dutela prankaz ondo joateko. Erne ondarrutarrak, poparia, berriz ere hemen direla. Egira Antiguako ama, Donostik ere hartu du, olatua. Urruteago ibili dira. 4 segundura, Bada, begira, Ondarrutarrak errekuperatzen, Donostiarra, minutu bateko atzerapenarekin Zarautz, 800 metro luze falta dira. Begira Ondarrutarra nola ari diren hurbiltzen, Lauraino jetxi da, momentu batez GPS-aren diferentzia. Olatuan, hortxe begira. Ez du utzi, Poparian zen, maila ona ari den erakusten Ondarrutarren Antiguako ama. Olatuan oraindik ere. Donostiarrak 10 Orain, olatua aurrena, irudi honetan garbi ikusten da. Donostiarra etorri garaio. Ark usten duen olatua, Ondarroak, eta gero, Zierbenak. Horregatik aurretik joateak horixe du. Besteak usten duen olatua, hartzako aukera. Abildadea baldi baduzu, zuk hartu, eta hanka ingo duzu. Orain Zierbena orain zabaltzen. Eta gainera orain, lehen aipatu duguna. Borja Gomezek badu aukera, Baborrera jotzeko. Jodu hirugarren kalean izango da. 2 eta 3. kalean inguruan. Eta Donostiarrak ere modu nabarmenean, lehenengo kalea utzi eta joan eginda, estropada eremuaren erdikaldera. Zer den, Zan duke zer den, zan dugu hemen korrontegia gotetzegoen, Aruz. 1000 aldagai daude hemen, oso estropada eremu bihurria alde horretatik, interpretatzeko eta jakiteko zer egin. Begira, hemen grafigintza bidez, estropada eremuaren erdikaldera etorri dira, denak eta den ere bai emakumeak. Zarautz ere bai, atzerago noski, minutu bat eta 7 segundura. Zierbenak ematen du estualdia pasa, eta orain Ondarrutarrei 7, Donostiarrari 13. Begira Borja, bai. Horrek adierazten du. Ezer baino beto, hor olatua badagoela. Bai. Begira, Borja Gomez, olatuan begira. Bai, eta norabidea, nola erabaki du zeharkatzea estropada eremua. Donostiarrak orain begira, patxalaldia orain. Aprobetxatzeko, hemen dela Zierbena, txanda honetako nagusia. Vete por el campeonato, con esta! Ara, txapelketa dio. Txapela nahi du. Joatin! Hemen da Zierbena, lehen txandako azkarrena. Gainean, olatu gainean. Olatu gainean. Bi traineruko errenta, Ondarrutarren aurretik. Hirugarren Donostiarra, begira nola datorre. Begira Borja Gomez. Ikaragarri ondo, bukaera zoragarria. Hemen da Zierbena. Bai Zierbena, 20 eta 20. Bigarren Ondarroa, oso estropada txukun eginda Ondarrutarrak, bai Antiguako ama. Bejon deiela Ondarroa. 20 eta 29. Orain Donostiarrak, bai Donostiarra. 15 segunduko atzerapenarekin 20 eta 35 Donostiarren denbora. Eta Zarauztarrek orain dikan beste 200 metro luze falta dituzte. Eta hor datoz. Haien estropada, beste erabatera planteatuta zalantzari gabe. Batetik, zu, bigarren mailan ari zarelako, naiz eta lidera izan. Eta bestetik,
aldamenean dituzun kontrarioak, goren mailakoak dira eta gainera indartsuak. Ez dira goren mailan ari diren apalenak. Ez, honentzuenak eta lehenbiziko aldiz gainera, entrenatzailea, alega, treneruko xerifa nola baita izateko, trenerutik kanpo hori ere igerri egiten. Hori treneru honenek ere igerri egiten. Horta Zarauztarrenen bata. Hauek ere gainean. KE Ligako liderrak dira. Deusturen aurretik Etari 3, Donostiarra belaugarren. Bai Zarautz! Minutu bat eta 15 gehiago, garaileak baino, 21 minutu eta 35 segundo Zarauztarrentza. Hau da beraz orain, txapeldunek eta txapeldun ordeek, bigarren txandan, hobetu beharrekoa, Zierbenaren denbora, 20-0-4. Oso estropada ona egin du Zierbenak, esan dugu, txapelketa zaleak dira, lehiaketa zaleak, bai bateletan, traineriletan, arlo guztietan, 8koarekin ere badakite, lehiatzen, mobilean, hor da Zierbena, 20-0-4, Ondarroak 29 eta 29, ondo, 9 segundu, ligako estadistika bat aterako bagenu, begira, non ibili den gaur Ondarroa, askoz ez ere hobeto. Donostiarra 20-35-68, eta Donostiarrak esan daiteke agian lehen luze egin duela oso ona, eta gero poliki-poliki ez duela aurkitu, ez? Bere momenturik onena gaurko txapelketa honetan. 13. minututik 16 bitartean, hor eta batez ere 3. ziagoatik atera ondoren, hortxe, galdu duela tartea besteekin, eta ikusiko bagenu, Zierbenak, Donostiarrari, horixe bakarrik, bien arteko diferentzia hori bakarrik ikusiko bagenu, esango nuke. Argi hauek banderarako, kontua da, Ondarroa hor sartuta, badirudi, bueno, ez dela nahikoa diferentzia. Iruditzen zait, Zierbenarena oso kontuan hartzeko estropada du. Ondarrutarrek denboraldi aurrean eman dituzte, abisu batzuk, eta frogatu dute honen parean, hor hurbil eta lehiakor ibiltzeko gai direla, baina bate daki, gaur irakurketa hori ez da inerresa. Bigarren txandan arituko direnak, lehen kaletik Santurtzi, bigarrenetik Bermeo Urdaibai, hirugarrenetik Hondarribia. Egungo txapelduna joan zen urtean Lekeitio nagusitu ziren Hondarribiarrak. Laugarren Orillo, Eusko Laben Ligako nagusi sendoa saltzamendik prestatutako kuadrilla. Eta, esan bezala, Ikurriña irabazteko Zierbenaren erreferentzia izango da, ongi zaindu beharrekoa. Lehen luzean Donostiarra izan da, lehen txandako azkarrena, Zierbena baino 2 segundu bizkorrago, baina amaieran Bizkaitarrek jokatu dute hor langa, orain lanean ikusiko ditugun ontzientzat. Eta Zierbenakoen biladoa, Zara Gandara, bere ontzitxoan. Eta Mikel Donostiarra ikusi ditut, hemen pasaran, aldaketa bakarra izan dugu, baina Xabat Pastor ere, hortxe... Barruan altzen? Bai, kontrankean ikusi dut. Azken orduko aldaketaren, beraz, bi aldaketa, nire kontuetan. Igandeko estropada, bai. Bandera irabazi zuen eskifaia kontuan hartuta. Bueno, bigarren txandan... Laster izango gara. Bai, lasai. Hementxe, Borja Gomezekin. Urbildu alik eta azkarren, da ea txanda aurretik elkarrizketa egiteko moduan garen. Oraintxe ari dira deitzen, bigarren txandan arituko den laukotea. Eta aipa dezagun, Santurtziri daukionez, lehen kaletik, Zabalak azkenean karma aukeratu duela, gaur patroilanak egiteko. Bermeon Uribarren, Lur Uribarren izango da patroia, Hondarribian Amunarriz eta Orillon Aranberri, Gorka Aranberri. Bueno, badatoz, poliki-poliki, Orio da, Urbilen kokatua dagoena. Eguraldia egonkor, esango nuke? Eguraldi ona. Aizaneiko egonkor, esango nuke? Aitzaki berezirik ez. Eta itxasoa ere, iragarrita bagenuen gehiago, baina beranduago izango da hori. Eta nik hemen Hondarribiako estropa eremuak ia beti bezala oso despistaturik nauka. Bagoa Zararen gana. Borja Gómez, Zierbena, zorionak. Muchas gracias. Bueno, cuéntame, ¿cómo ha ido la regata? Bueno, la verdad es que hemos abierto un poquito ahí hueco con Ondarroa en la primera ciaboga, han vuelto muy bien.
Nos ha costado quizá coger en el segundo largo olas, cosa que en el cuarto lo hemos hecho bastante bien, hemos podido coger la calle libre y la verdad es que bueno, ganar la tanda que era lo que esperábamos, intentar ganar la tanda, lo hemos hecho y ahora nada, que reme la tanda de honor. Esperar a ver qué pasa en la tanda de honor. ¿El campeón de España va a estar en el Campeonato de España? En principio creo que sí. Hasta ahora habíamos hablado de que sí, que Ciervana va a ir a disputar el Campeonato de España y entonces a ver qué pasa, si hay renuncias o de momento esperar lo que pase en la última tanda. Pues lo veremos. Eskerrik asko, Borja, zorionak. Gracias, muchas gracias. Hor daude, zierbenakoak, haien lana eginda, eta esan digu noski, hirugarren luzearen balioa azpimarratu behar da. Hirugarren luzean errenta lortu, gero laugarrengoan ziaboga eginda gero nahi duzun bidea, nahi duzun enfilazioa hartzeko, ez da? Horrek ez dauka preziorik, hori abantaile hori izan ezpalu 31 eskutik edo ondarroak izango luke. Hor, nora egin erabakitzeko aukera eta alde horretatik, nolabait kakotxartean Zierbena zigortzekoa. Euskadiko 34. traineru txapelketa dugu jokoan. Hondarribian, kluba 50. urteurrena ospatzen. Eta hementxe Bidasoa ibaiaren bi ertzetara ipar eta ego hemen txapelketa. Eta begira belauntziak. Horrek adierazten du. Bai. Badela movimentua. Anemometroak markatzen diguna orain 12-13 kilometrokoa da. Iparra, baina ekialdetik eta ikutu horrekin. Eta belauntzi hori ikusita, orain esango nuke horixe dela joera, Bueno, ari direla ez da txakartzen. Orio prest. Santurtzi ere bai orain. Eta eskutan dute ez da txabaita ere Lur Uribarren eta Joseba Munarrizek. Eta jadanik ari dira epaimaitik aginduak ematen. Ontziak behar bezala koka daitezen. Inolako atzerapenik gabe. Tentsioa eskatzen du Amunarrizek, horrazpik aldetik. Ea ba. Hondarribi atzera esan dio epaileak. Argi, Hondarribi atzera orain. Handik ez dute bandera txuria altxa. Orantxe bai, bandera txuria. Horretako epaileak aginduko du. Zorria, bai! Irtera ona. Eta hemen daba, Bizkaiko txapelduna. Bermeo Urdaibai, txapeldun ordea. Santurtzi, Gipuzkoako txapelduna. Orillo, txapeldun ordea. Hondarribia, hemen leian. Zierbenak lehen txandan markatutako denbora hobetu nahian. 20-0 parean dira laurak, Bueno, guazen aurkezpenekin, batetik Iker Zabalak bere buruak kanpoan utzi du. Hori da, hori batetik, azkeneko bolara honetan, joera nahiko nabarmena, bestetik Nando Rua ere ura falta. Gaur ez da, pentsatzen dut Galizian lanean izango da, eta gero batez ere aldaketa egin nabarmenena, azkeneko asteburuan bi estropadak Juan Mari Lujanbiok jokatu ditu, gaur aukera edo arraun handia, Garmak dara. Eta bestean, Miguel? Zumbeltz Perez. Horrekalari lanetan Ander Zabalak TK Ligako estropada denak jokatu ditu, eta gaur, berez, Kaikuko Arrobiko, arraunlaria, soteran aurrekalari. Bermeo, segundutxo bateko atzerapenarekin Joseba Fernandezentzat azpimarratutako eguna, liga ez doa bera nahi bezala txapelketaren bila, eta Lur Uribarren patroilanetan, eta egin du beste mugimendu berezi bat, batipat Getariarrarekin, ez da? Hori da, hortxe dabil paborrean kontrankekoa bilatu nahian edo gehiago aldatzen gaur peazkoa Azerbi bosgarren tostan, urreiztik Getariarra espaldan eta estriborrean alfaia geratu da gaur, lehorrean Kale Janketik, ondoren ia betikoak, Martinez Txila Kolunga eta Gentza, eta estribor espaldan gaur, hoge da. Bermeo, 2 segunduko atzerapenarekin, erne konparaketan, puntu honetan Donostiarra askarrena, baina gero Zierbena, beraz Zierbena da referentziona, Zierbena lehen txandako garailea, Orio eta Hondarribi baino segundu bat bizkorrago, Santurtzi baino 2 bizkorrago, eta Bermeo baino 4 bizkorrago. Bermeo ontzi bat galduta, azkar xamar 2 minututan, Ibon. Bai, bueno, eta bigarren kaletik eta Santurtzi lehenbizikotik eusten. Guazen Hondarribiarrekin. Hori da, ikusten dugu, Mikel Orbainen nosek Orioko bandera irabazi zuen treneruaren ezurdurari, bizkarrezurrari eutxe egiten diola, eta gaur treneru ura jarri du, treneru bera.
hor Baborrean Castrillon kontrainketik egiazu gerrira eraman da, estriborrean Urkorredondo espaldan, eta hanketik Iñigo Zagartzazu berkatu. Santurtzi ere usten ari da, Hondarribiare ederki ari da, bere hirugarren kaletik, Bermeo gehiago sufritzen, eta hemen Orio, eta Orion badugu debutari bat, eta aldaketa batzuk ere bai, Ababorren, ez da, Ibon? Hori da, Ababorrean Iker Etxabe, Usurbildarra, Orioko arrobiko arraunlari gazteak gaur debutari, bigarren tostan, Andoni Campos, hanketik eta maztatoztan ikusi dugu, orain arteko estropadetan, gaur aurrekalari, orain arteko guztiak ligan, altxerrik jokatu ditu, eta gaineran, aldaketatxo batzuk bai, Leandro Salbaino falta da, bihar da, Ameriketara joatekoa bai, eta momentuz, Bermeo geratu dela zertxo baitatzera. Erne, Zierbenak markaturiko denbora kontuan hartuta, Donostiarra ere bai, baina badakizu gero Zierben azkarren, Hondarribia 3 segundu motelxeago, orain 2, Zierbena baino, 2-3, Orio 3-4, Santurtzi 3-4, Erne Bermeorekin, Bermeo segundu desente ari da galtzen, 4 segundu ja bere txandan, Oazen Hondarribiarekin! Beti esaten duguna, joan da, etorri egin behar da, hausnarketa egokiagoa egiteko. Hemen Orbainan ozen mutila. Une oso ona orain, Hondarribiarentzat argi aizea, Zamazazpi 18. Eta aizea orain aurkari dute, Ibon. Bai, eta lehen pixka bat jarri dela, zuzen edo orain berriro ere iparreki aldetik izango nuke. Kaleak berdindu egiten ditu, nire ustez honek. Hondarribi Orio Santurtzi, segundo batean dira irurak, Bermeo postera, baina Zierbenak 2 segunduko errenta izango luke. Txanda honetako azkarrenen aurretik. Luze honetan behintzat, lehen luzean bai. Ziabogei begira, Soterak eta Oriok aurrekalari lanetan gutxiago aritutako mutilak. Ea, nola moldatzen dira. Zunbeltz eta Campos. Mira, Hondarribi, Hondarribin, ofizio honetako katedratikoa. Gontzalo. Aurten zenbait estropadetan ritmoz atera eta ikusi ditugu, gaur ez dirudi alakorik daramatenik, ez da gutxiagorik ere. Ziaboga hasi aurretik, Zierbena lehen txandako garailea, Hondarribi baino 3 segundu bizkorrago, eta Santurtzi eta Orio baino 4 azkarrago. Hemen ditugu. 5 eta 18, Hondarribi, Santurtzi, Orio, segundu bat gehiago, Bermeo bostera, Bermeo nabarmen atzeraxeago, eta Santurtzik kaletik, eta 3. kaletik Hondarribi, EAGPSak Hondarribi aurretiko katzen du, segundu batera Santurtzi, bat bida Orio. Hemen Bermeotarrak. Bi traineruko atzerapena dute, Poparian asmatu behar dute Bermeotarrak. Calma, agarra aquí bien atento. Gaurko giroarekin sar daitezke estropadan, Zalantzari gabe. Begira Hondarroa nola sartu den. Aurreko txanda. Aura ugelo, remale. Zuloan orain, Hondarribiak, Orio eta Santurtziri. Zierbenaren denboratan orain. Hondarribia, Zierbenaren denboratan. Orain segundu bat bizkorrago. Olatu Hondarribia, begira. Olatu hartua izango du, Ontzitxo bat, hori, 4 segundu Santurtziri. Konparaketan, denborarik onena Hondarribiarena da, Zierbena baino bat azkarrago. Honek asko balio du, Traineru bat aurretik jartzeak asko balio du. Konfidantza handia emango baitu. Hor jarraitzen dugu, trainerutxo bat, Hondarribia, erreferentzia ona da, indartu egingo du. Bai, zalantzari gabe. Taldea. Orain Bermeo urruti, Bermeo 9 segundura, Ziabogan galera basan, baina 5 segundukoa, orain Poparian beste 4 galdu ditu. Orain leunean sartzean zein den joera. Baldintzak aldatu egingo baitira. Hor, une batean, traineru bat sartu die, Hondarribiak Santurtzi eta Orio hori, eta
horrekin jarraitzen du. Hor jarraitzen du, eta hortzak estututa izango dira orain Santurtzi eta Orio, Bermeotarrak ere bai, Bermeotarrentzat presio handiagoa, ligan ez dugu asmatu, txapelketa gure eguna izan behar da, hau da gure erronka eta lanako. Hondarribia, huera ederki pasaz. Hondarribia Zierbena baino, 2-3 bizkorrago, Erne, Ondarroa ere leia hortan sartuta legokelako, Gogoratu bukaeran, Zierbenak Ondarroari lehen txandan 9 atera dizkiola, eta Donostiarari 15 segundu. Argi, Argi orain Santurtzik. Santurtzi ere ondo orain, Garmaren agindutara gau. Kale hau, ziago gara bitartean, ez da txarra nire ustez. Oriok ere, segundu txoren bat errekuperatu du. Hondarribi eta Santurtzi Zierbena baino bizkorrago une honetan. Tartea txikia dira, asko falta da oraindik, 8 minutuko lana egin dute. Hondarribia gaur... Argi Bermeo, Bai, Bermeo ere sartu da pixka bat. Argi Bermeo. Hondarribia zan nahi nuen, ikusi dugu egun batzutan alai eta ondo, beste batzutan apaltxeago, gaur motivazioz gainezka, klubarentzat egun garrantzitsua, herrian ikusten da, piztu direla, eta hortxe ditugula. Orio 6 segunduko atzera pena. Une txarra Oriorentzat orain. Donostiarraren denboratan orain Orio. Hondarribi, 2 segundura Santurtzi, Laura, Zierbena eta Ondarroa izango genituzke konparaketa. Santurtzi ondo, Santurtzi lehiako. Zenbat balio duen orain Ziaboga honek. Ziaboga honetatik ongi ateratzen. Bueno, Bermeo urrutiago ibili daba. Orioren parera etorri dira, Bermeotarra. Hondarribi aurretik, Santurtziri 3. Zierbenari aurreko txandako garailari 4 orain. Egira Santurtzi. Orio 6, Bermeo 7. Garmaren agindutara hor da Santurtzi. Asko falta da gainera, Txapelketa ondia, Estropada erdi bat falta zaigu. Orain orain di. Santurtzi olatu orain. Orio eta Bermeo 7, aurretik txanda honetan, Hondarribia eta Santurtzi, Bizkaia eta Gipuzkoako txapeldun ordea. Balantza egin du ordea. Itxiagoa Hondarribiarena, hobeagoa Hondarribiaren maniobra ibon. Bai. 9 eta 58. Treneru erdi bat, irteeran. Zierbenak 0-3 egin du, Santurtzik 0-0. Erne, Hondarribia eta Santurtzi, orain Brankas Hondarribiak Santurtziri 2. Oriok 0-4, Donostiaren denbora, Bermeok 0-5. Suspertu beharrean dira, Bermeo eta Orio, ikurriña irabazi nahi badute. Hondarribia aurretik, Santurtzi 2, momentu kritikoa dau, Bermeo eta Oriorentzat, Ibon. Bai, eta batez ere esango nuke Oriorentzat, 8 segundora, eta nire ustez soka eteten den, unea 5-6koa izaten da hemen Joseba. Zierbena baino 5 bizkorrago. Momentu hontan podiorako Hondarribia, Santurtzi eta Zierbena lirateke. Zierbenak 3. luzea egin du apartekoa. Ikaragarri ona. Haien txandan behintzat. Bai. Orain ikusiko dugu hauekin konparatuta. Goazen ama Guadalupekoara, hemen Sotera ere bai. Rotazio asko egiten ditu Zabalak, baina mantentzen ari da untzia, goian lehiako. José, Andoni Gartzia, Efren, Medina, Rixi, Duran. Bermeo, 8-9 Orio 10 txanda honetan. Hondarribia Zierbena baino 5 bizkorrago. Urrutitxo dira, Oriotarrak. Urrutitxo dira. Hondarribiko txopati begira nonden trainerua. Ligako nagusia da. Hor, ueraren bila. Salsamendik esana du. Bere planifikazioa irailerako eta bar, etzuela aldatuko. Uko egin dio, bai Hondarribik eta baitare Oriok Espainiko txapelketara joateari. Bueno, Hondarribiarentzat oso momentu ona dau. Zoragarria, orain kustora ikusiko nuke, hor nordoan kaleskampo, Hondarribiak erabaki ote duen, ez dakit, babes bila edo, 4. kalera sartzea? Ez, 3. gotik, Orio. Orio da. Bai, Orio estriborrera etorri. Orio da, 3. gora etorri dena. Bermeo eta Orio, atzerapen desentearekin. Hondarribiak Santurtziri 4.
Zierbena ere bai, Zierbena eta Santurtzi parean genituzke estropada puntu honetan. Txura ona du honek Hondarribiarentzat, baina asko falta da, asko. Talen poparian Santurtzik estutu du. Bai, baina begira, Hondarribiak azkeneko zenbat, 2 minutuan, 3 segundo Santurtziri sartu dizkio. Eta azkarrago doa. Ditzen Ibon, Zierbenak ere, azken luzea oso nahi indula poparia. Bai. Bueno, zabali dugu hemen dena. Hauek, poparen etortzeko ez dira abantailak, noski aurretik etortzea hobea. Hondarribiaren errentak gora doa. Santurtziri 5, Orio eta Bermeoren artean orain beste burruka bat Orio 10, Bermeo 11, baina Zierbena izango genuke orain estropada puntu hontan, aurkaria Santurtzirekin batera Hondarribiarentzat. Ematen du podioa 3 horien artean erabakiko dela. Dagoeneko kanpoan dira, Hemen, begira. Urko Redondo, Adrian González bostetik, hori aldaketetako bat Mikelek Orion egin zuena. Bertiz, laugarren toztan, eta ondoren, Maria Eskurrena, Pikendi Altza, Azagartzazu. Santurtziri koska Hondarribia. Atzetik dira, Orio eta Bermeo, Santurtzi bostera. Hondarribia sendo bat ikusten ari gara gaur. Haundia litzateke hauentzat txapelketa irabaztea, noiz eta klubak 50. urteurrena ospatzen duenean, ikaragarria litzateke. Herri osoaren bultzada sentituko dute, hurbiltzen direnean berriro lehorraldera. Bermeo sufritzen. 12 segunduko atzerapena, 14 minutuko lana eginda gero asko da. Poparian mirari bat egin behar da egoerari buelta emateko. Gaurko giroarekin bai. Olatuak badaude eta poparen erabakiko da, baina izaten dira lantza giro aparteko dana hartu behar duzu eta besteak kale. Bai. Faborrei lana. 15 eta 51, Zierbenaren denbora, hankanpokaldean. 3 segundu orain, Hondarribi eta Zierbenaren artean. Oraintxe Zierbenak Santurtziri 11 bat, konparaketan. Horrek meritua ematen dio, brankaz, Zierbenak egindako lanari, Begira izea berriro ere, nola, parreki aldetu den. Dantzan. Santurtziri bai, abantaila ederra Hondarribiak. Bai, Itraineru. Txanda, bere txanda, orain kontrolpean du. Baina. Ziago gaun bat egin eta gero... Nik Santurtzi barruan ikusten dut, Poparean 6 segundo. Bai. Urdaibai eta Orio ikusten ez dituen bezala. Aurrez moldatu da, gainera Santurtzi. Baina orain 7, Zazpi ere, bai? Bai. Hirugarren luze, oso ona. Hemen da Hondarribia. Gontzalo Carrion arraun txiki hartuta hor. Maniobra ona berriz. 15 eta 17 Hondarribia. Libratzeko arazorik gabe. Santurtzi orain. Ea Santurtzik ere zen norabide hartzen duen, Orain ikusi egin beharko da. Lehen ez da gaizki etorri. Zierbenak 15 eta 51 markatu du, Santurtzik 15 eta 54. Eta begira gero, Ondarroa eta Donostiarra, Bermeo eta Orioren aurretik kokatuko lirateke, 13 segundura orain Bermeo, Orio 15era. Eta 3. Ziabogako datuak hartuta, Bermeo 6, Orio 7. Bueno, guazen, hemen da mamia, hemen dago txapela jokoan. 6-7 segundu, Itraineru, Hondarribiak Santurtziri. Zierbena 3, Zierbena 3 eta bira ere jarri daune batean. Hondarribiarrek imaginatu egin behar dute badela hortartean Santurtzi eta haien artean beste aurkari bat. Ikusten ez duten aurkari bat. Zierbena. Lehen Joseba entzun dut esan ez bandera hemen zegoela. Nik orain ez daukatain argi. Resarik ez da behar. Segi arraundean olatu etorri arte. Eta etortzen denean, ari eman munduaren akabera baletor bezala. Gainera, gauza hon badago Hondarribiaren alde. Estropada eremuaren jabe dira. Nahi duten lekutik etortzeko. Nahi duten eranda, nahi duten lekutik etxean ari dira, ezagutzen dute beste inor baino beto, hori abantaila handia da. Ikeragarria. Orain Laura Zierbena, Santurtzi txandako aurkaria 8. Goazen, berdeekin! Gainentziak. Vamos delante! Esta dola!
Gainean, Hauxe dute baunea, Bermeo 13, Orio 17. Agur, joan zaie txapelketa. Hori gogorra batipat Bermeotarrentzat, Oriok ere noski, ekarri ditu, bere helburuak, baina Orio ligan liderra da, izugarrizko urtea egiten ari dira. Bermeorentzat hau nolabait helduleku garrantzitsu bat zen, eta ez du. Egun hona izan hemen Hondarribia. Hau du unea, Hauxe da, 5 segundu Zierbenari, 6 orain. 6 orain, 6 hor dabi. Bai. Santurtziri 8 bederatzi. Hor dator Hondarribia. Burua behar dut. Izan zaixu ditzen, pixka bat babes bila edo. Lehen Zierbenak gehiago etorri da, baborrera. Bai. Orain Hondarribia baino. Santurtzi bederatzira da, Zierbena 3, 4. Hor dago aurkaria, Ibon. Ongi bukatu du Aurreko Zierbenak, txandakoa da aurkaria. Ikusi behar dugula, Errematatzea falta du Hondarribia, Errematatzea. Bermeo poparian orain ematen du gehiago hurbiltzen ari dela, 14, baina urruti txapelketa irabazteko aukerari gabe dira. Zierbena 3-4 segundura aurreko txandako garaia. Txanda honetan Santurtzi 8. Gauzak horrela, Hondarribik ikurrina eta urrea eramango lituzke. Zierbenak zilarra eta Santurtzik brontzea. Zenbat? 20 Zierbenaren denbora. 20 denbora horretan. Bai, ari direla oiu bai, baina errealitatea, jaun Andreok, txanda honetan egurtzen ari dela Hondarribia bere aurkariak, eta Zierbenarekin 4 segunduko tartea dagoela Hondarribiaren alde. Eta kaleari eutxiz eta olatu gainean dato. Bai. Eutsiko diote, Eutsiko diote, bai. Postera doa diferentzia. Egira nola etorri, estriborrera gainera etorri. Gainera. Hor, arrantzalen kanpoko kai aldera hurbildu direnean, ja, hor, joera hori hartu du, bai. Hemen da, txapeldun izango da Hondarribia, 6 segundu, 5-6 Zierbenari, azken metrotan, 100 metroti bera, Hondarribia txapeldun, Hondarribia Euskadiko txapeldun, 50. urte hurrena ospatzeko, hor dator Hondarribia, bai, 25, Zierbenak 20 egin du, 3. izango da Santurtzi, bai zotera! 20-23 Santurtzi, aurrez Zierbenak 20-20. Hemen dator oraine, Urdaibai. Ondarroak 20-29 egin du, Donostiarrak 20-25. Bermeo Urdaibai Donostiarraren aurretik. Orain Oriok 28 segunduko atzerapenarekin 20-54 Oriorentzat. Euskadiko txapeldun Hondarribia. Garaipen handia 6. aldiz Euskadiko txapela. Ikurrina Hondarribiarentzat. Zorionak ama Guadalupeko atrainerukoei, herri osoari, 2. Zierbena, merito handiko estropada eginda baita ere, 20-20. 3. brontzearen jabe Santurtzi, 20-23. 4. Ondarroa 20-29, Bikain, 5. Bermeo 20-24, 6. Donostiarra 20-25, 7. Orio 20-44, 8. Zarautz 21-25. Hau erakustaldia Hondarribiak eman duena gaur. Ikeragarria, eta lehenbiziko luzeetik ikusi da, arrauketa erabate asentatua, ona, presarik gabekoa, eta gero errematatzen jakin dute, eta gaur ere, begire, segurazki, bitxandetan, estribarrerako joera hartu duen bakarra poparean Oriok ere bai bukaeran, baina zera izan dela, Hondarribia. Eta, Euskadiko txapelketa beraientzat, abek abisuak, ez digan ere orgoian daude, Orion kuadrilla hausia aterata erakutsi zuen, zertarako gai den, azkeneko asteburuan ere estropada oso onak egin ditu, Ibai Zabaleko bietan ere bai, eta begira, ez da inolaz ere kasualitatea, nola izango da Hondarribiak irabazte. Azkenean 4 segunduko tartea, eta Sara Gandara Laizter joango da, protagonisten gana,
eta ikusten dut poliki-poliki ari direla hurbiltzen, eta entrevistak egiteko minutu batzuk baditugu, eta bandera ematea ere zuzenean eskaintzeko ere bai. Ona estropada, amen. Joseba Amunarriz, Hementxe gaude berarekin. Hori da. Joseba Amunarriz, zorionak. Mila esker. Bueno, gozatuz, ez da gaurkoan? Bai, jakin dugu gukure egiten dugunan gozatu egiten dugula. Gaur eguna zen egiteko, itxen, klua 50 urtegarrena eta beraientzako. Hainbeste demorakin eta klua gola dago modun posgarria eta beraientzako pari hau. Modu hoberik ez dago, behintzat, Gaur garaipen askuratuta, 50 urte urren hori ospatzeko, Bai, niutze baiet. Ni klua merizizun, jakin egun guk asko zela guretzako igual gaur irabaztea Euskadiko txapelketa, eta bira lortu dugu eta posik horretikan. Aurkaria beste txandan zegoen gaur, Bai, ikusi egu, aizi altxaten naizela, pero bai, bigarren zehago arte santurtze denakor zaudela. Jakin egula dena ondo inbar negula, bai hirugarren largu eta bai lagarrena, eta azkenen oso ondo etorri gara azkeneneko largun, eta azkenen diferentziariz, tierrenekin bai. Hondarribia ez da izango Galizian, ez da? Ez, ja lehenko astetik ja pentsatzen nuen ez ginen lehenko, bide luzaia, gaztozko dia, eta azkenen txapelketa garrantzitsua da, baina kluan gauzak eta gure gauza da, eta omen gelditu gara. Bueno, gozatu, Euskadiko txapeldun, zorionak, Joseba. Bale, mila esker. Ze erakustaldia handia Ibon, eta ze posa, zenbat balio duen honek Hondarribiarrentzat? Ikeragarri balio du eta bere esaldi batekin geratzen naiz. Gurea egiten dugunean, gozatu egiten dugu. Nola baitere esan ez, paelaren kertena beraiek daukatela eskutik helduta, eta alde horretatik, txapeldun handi baten garaipena izan da, eta hemendik zorionak Hondarribiako eskifaiari, elkarteari eta herri osoari. Eta hementxe dugu Frantsis González Etxabarri klubeko ordezkaria. Frantsis, zorionak, bikaina gaurko garaipena. Bai, eskerrik asko, egia esan, estropada ederra ikusi dugu, hasieratik lehia gogorra izan dugu, lau taldeen artean, eta estropada erdi arte hortxe biligea, baina hala ere, gainek beste begi bat aurreko txandako denborakin, zen genekin Zierbanaren denbora oso ona zela, eta zaila izango zela hori gainditza, baina azkenean lortu dugu. Txandako aurkari zuzena kontrolpean izan dituzue. Mamua hortzegoen, ez da, Zierbena gaina bukaera ona, hirugarren luze ona, laugarrena ere bai? Bueno, kontrolpean esatea asko esatea da, ez? Hor, parean egon dugu era, pare bat segundu izan dugu estropada erdiraino, orduan, hortik aurrera bai, agian abantaila txiki bat lortu dugu, eta lasaitasun pixka bat gure ritmora joateko, baina esan bezala ezin duzu utzi, eta hemen bukaera arte utzi berzen, ala nola. Bueno, 50 urte klubak, hemen zahar eta gazte, gaur danak kalera joango dira, harrera ikaragarri arratsaldean garaipen hau ospatzeko, ez da? Bai, hala da, ez 50 urte horren honetan guk erronka gogorra genuen hemen, ez? Onto antolatu nahi genuen estropada, guztiontzat, ez? Ikuslentzat, etorri den jende guztientzat, hori antolakuntza aldetik nik uste dut oso ondo atera dela dena, eta gero kirol aldetik ere sinobe, ez? Orduan nik uste dut merezitako garaipena, merezitako esfortzuak, eta uste dut gaur Hondarribi, jendez beteko dela. Zoriona, Frantsis, zorionak Hondarribiari. Bale, eskerrik asko. Arratsaldean harrera festa, eta berehala etorriko dira Hondarribiarrak saria jasotzera, eta hementxe dugu protagonista gehiago elkarrizketatzeko aukera ere bai. Guk ere bai, Mikel? Aurrera bazara, berehala izango dugu hemen Zierbenako presidente, aurrera. Hementxe, Cristian Garma, igo berri gure ontzira. Zorionak a ti también, ¿no? Eskerrik asko. ¿Qué tal ha ido la regata? Bueno, muy contentos. La verdad que hay que felicitar a la pedazo de cuadrilla que tengo, que es un regatón, ¿no? Por esta calle que era la peor. Estar más de media regata peleando por la bandera, yo es para quitarme el sombrero. Y eso que el rival iba en la otra tanda también, ¿no? Zierbena. Sí, pero bueno, sabíamos que el rival, la bandera podía estar aquí, ¿no? Entre los cuatro gallos que estábamos, Orio, Hondarribi por aquellas calles, y luego Zierbena que ha hecho una regata muy buena, pero
la pelea era ganar nuestra tanda. Si ganas nuestra tanda, pues estás luchando por la bandera. Acaba de preguntarle a Iker, a vuestro entrenador, ¿vais a ir al Campeonato de España? En un principio yo creo que sí vamos a ir, ¿no? Por lo menos para el club ir a un campeonato, si Dios quiere entrar a la final y poder ganarle, es bonito para la historia del club de Santurce y traerle para las vitrinas. Bueno, pues Zorionak por la regata y esa medalla y nada, suerte. Vale, gracias. Bueno, Hondarribiarrak badoaz, bandera jasotzera, eta guztientzat txapela, eta ikurrina, hortxe da, Amunarriz patroia, ze momentu ederra, herrian, 50. urteurrena, estropada bikaina egin, eta garaipena lortu. Orbañanos, anaiak ere hortxe ikusi ditugu, ontzian, haien ontzitxoan, poliki hurbilduko dira, eta hauentzat ere garaipen handia. Kosta zaio bere puntu honenera etortzea, behar bada Hondarribiari, baina lortu du, noiz eta herrian Euskadiko txapelketa irabazteko egunean. Hori da, nik uste dut lehen ere aipatu duguna eta askotan dagoeneko azkeneko astetan hori hone bandera lortu ezkeoztik, orduan trenerua asko eta asko ibili zela, ez zait kasualitatea iruditzen gaur orduko eskifaia eta 14ko bera errepikatu izana, eta hor Gipuzkoako txapelketan eta bueno, behar bada bere rendimendutik onenetik urruti ibili zen, baina inork zalantzarik bazuen. Begira, Hondarribia, azkeneko urtetan, ia urtero bezalaxe, nagusi eta banderak azindu Joseba Amunarriz. Ikurrinarekin hortxe dira ba, garaipen zoragarria Hondarribiarrek lorturikoa, berehala Joseba Amunarriz izango dugu, ontzi barruan eta arraunak jasoko dituzte, eskaintza berezia egingo diote haien herriari, eta hori ikusi eta gero protagonista gehiago hemen zuzenean Euskal Telebistan. Hor dira Hondarribiarrak, Amunarriz hartu da ontzi barrura, ikurrina dotorea, elastiko bat, txapela ere bai, bakoitzarentzat. Hortxe dira Hondarribiarrak, eta ez dira izango Espainiako txapelketan, Euskal Herriko txapeldunak erabaki du ez joatea, eta gaur bukatzen da izen emateko epea. Hori jarraituz, Zierbelak eta Santurtzik baiezkoa izan dute, Ondarroa Oker Espanago ez eskotan, urrengo txartela, Bermeorentzat izango litzateke, eta agian gonbidapen bereziren bater izan daiteke gehiago, gero Donostiarrentzat. Hori ikusiko dugu urrengo ordutan. Arraunak askatu, eta orantxe, arraunak ora agindua emango du Joseba Amunarriz Hondarribiarren patroia. Tartetxoa behar dute, ontzi asko inguruan. Asko eta asko, abendearen girara. Listo! Listo al centro! Listo para levantar! Erne. Gora arraunak! Zorionak Hondarribiarentzat. Protagonista asko, minutu batean zara, guazen Mikel Orbañanosekin. Hemen txeda bai, gure alboan, bueno, zorionak. Bai, eskerrik asko. Gustora. Bai, oso pozik, egia esan, bueno, garaipen hau garrantzitsua zen, Arraun elkartean zabaita, Arraunarik, bazekilen lan honeiten eginala eta garaipen batek iriztia bazekala eta, gaurkon lortu dugu eta oso pozik. Klubak 50 urte, garaipena hemen etxean, espigoia salez beteta, gustagarria ez da. Bai, egia esan Arraun munduantzako, egun zoragarria atera da. Zorion hau baitare aurkarile irutzait, bai lan ona eta bai portaera ona izan dutela Arraunari guztiek, eta aldortatik Arrauna irabazten gaurkoan. Bueno, Josebak esan digu, ez zoaztela, Espainiako txapelketara, segaitik? Bai ez, gehien bat ala pentsatuta gendun, ikusirikan nahiko estropada ere badiala urten, eta iritsi nahi dugu azken estropada hau eta baitare ondo, eta gure plangintzan bintzat, irutzegu egok joala ez jutia, eta aldortatik erabaki hori hartu dugu, eta saiatuko geha aurreoko estropada horietan baitare maila hon bat ematen.
Eta arratsaldean harrera, ez da? Bai, hala da, irutzei, Hondarribiko herriare amorratzen daula, olako garaipen bat ospatzeko, eta egun polit bat pasatze deun. Bai, aurrela den, zorionak, eskerrik asko. Bale, zorionak, eskerrik asko. Orbañanos jauna, posik eta posik izango da pentsatzen du baita ere, bigarren tokian bukatu duen Zierbenako presidentea. José Luis Herrerías, buenos días. Buenos días. Bueno, ¿cuál es tu valoración? Segundo puesto, muy buena regata. Creo que sí, es una regata que hemos estado peleándola desde el principio. Creo que la calle tampoco hoy, como siempre, no era la mejor, como se ha demostrado en las tandas posteriores y anteriores. Pero bueno, yo creo que se ha estado a un grandísimo nivel y de lo que estamos acostumbrados del Ciervena actual de este año y de años anteriores. Bueno, Ciervena es el vigente campeón de España. Me imagino que iréis a Galicia a pelear y a defender ese título, ¿verdad? Sí. Nuestra intención era de que si nos clasificábamos, hoy veníamos con la intención de clasificarnos y para poder ir al Campeonato de España y a intentar validar el título del año pasado. Estupendo, pues muchas gracias y enhorabuena por la regata. Vale, vosotros, eskerrik asko. Bigarren postuan, Zierbena, estropada ona eginda, eta hirugarren izan dugu Santurtzi, eta Santurtziko ordezkaria ere, hementxe dugu gurekin Miriam Hernández anderea. Egunon? Egunon, bai. Zer moduz, posik, mutilek egitako lanarekin postu ederra da hau ere bai, ez da podio gaina. Bai, estropa izugarri egin dute, da, lehenengo kaletik egin sana egin dute. Aurkari indartsu bat gaur Hondarribia, haientzat egun benetan berezia gaurkoa, baina zuek rotazioekin jarraitu du prestatzaileak, eta hala eta guztiz ere ontzi lehiakor bat, ontzi eder bat ekarri duzu txapelketan. Bai, talde ona daukagu, guztiek daukate lekua, bere lekua, eta nik uste dut 22 oso onak direla. Bueno, eta orain Espainiako txapelketa izango da erronka, ez? Hori da. Saiatuko gara. Ederki, eskerrik asko bat zorionak Soterako protagonista guztiei eta herriari. Mil esker. Eskerrik asko. Bueno, Ibon Gaztañazpi protagonisten hitzak eta gauza guztien gainetik azpimarratu behar duguna da. Kirol egun eder bat ikusi dugula. Emakumetan txapeldun berria, hori jo, eta gizonen lehiari dagokionez, txapeldun berezi bat. Ez da berria, historiko bada. Baina gaurko egunez 50. urteurrena ospatzen ari diren demoraldi honetan, urte honetan, etxean irabaztea eta palmaresean 6. irabaztea, ez da txantxetako. Alde horretatik egun ezin borobilagoa Hondarribiarentzat, guztiagatik horregatik bai, baina bestetik gaur bandera bat jokoan zegoelako, Mikelek apustu egin duelako gaur, beste gainerako entrenatzaile guztiak zela, eta hori ongi atera delako, eta alde horretatik, Hondarribia azkeneko urtetan, goren maila azkeneko urte luzeetan izango nuke. Hortxe da, maila gorenean, baita hartzen ere, gehienek gorriz markatutako helburua betetzen, eta Mikel, celebrekeria moduan esango nuke. Zierbenako ordezkariak, 4. kaletik konformez, kalearekin, lehenbizikotik, Santurtzikoa ere ez. Hori hemen, askotan hemen gertatzen da. Gutxitan bezala, toki honek badu, estropa eguzi eta denak ere galdezka eta zeintzen gaur robea. Badute zenbait tokik, zenbait estropa ere zera hori, eta honek badu hori ere. Ezin tankerarik hartu. Bueno, gure zalei dato batzuk ere emango dizkiegu. Lehen luzean azkarrena zein izan da, Donostiarra oso luze ona egin dute, gero Zierbena izan dute aurretik. Bigarren luzerik onena, Poparian, Hondarribiak, Santurtzi segundu batera, Bermeo ere bai. Horixe izan da behar bada, Bermeotarren momenturik aipagarrien. Gero, 3. luzea, Brankaz, bizkorrena Zierbena, baina erne, Hondarribiak ere izugarrizko luzea egin baitu, kanpora begira, eta hor 25 egunen bakarrik atera dizkio Zierbenak Hondarribirik gero Santurtzi. Eta azken luzerik onena Zierbenak, baina 36 egunen eskasera Hondarribia eta Santurtzi ere 88. Horrek esan nahi du hemen goi mailako estropada bat ikusi dugula, goi mailako txapeldun bat dugula eta podio gainean izango direnak ere, merezita eta lana handia eginda, Ibon. Bai, eta, Hondarribiaren gaurko estropa dan zerbait nabarmendu berba nuke, esango nuke, hasi
eta buka estropadarik osoena berak egin duela. Ez duela izan estropadako 20 minutuetan zierbenak izan duen nolabaiteko Borja Gomezek berak izan dugu txakalaldirik edo. Bigarren luzean zierbena Hondarribia baino 7 segundo motelago etorri da. Borja Gomezek esan digu orduan, ezin izan dutela olaturik hartu, etorri ez delako behar bada, ez naiz horretan sartuko, baino ez dutela asmatu, eta hemen azkeneko urte hauetan eta aurten esango nuke bereziki gauza bat ari gara ikusten. Estropada uneren batean, zerbait, gaizki egiten bada, edo osotara asmatzen ez bada, oso zaila dela irabaztu. Bueno, hemen datu guztia ditugu, Ziabogetan Ondarroa, Bizkorren, Hondarribiarekin batera, biak, eta segundu batera beste 4 arraun elkarte. Ibilbideari dagokionez, Ondarroak 5.628 metro, eta gero Hondarribia. Diferentzia gutxi gaur, ibilbidean eta Zarautzken duta Ziabogetan ere, denak 2 segunduan. Hortik ere, horre ere ikusten da, ze maila dagoen, eta ze parekotasun, ze berdintasun dagoen. Ondarrutarrek ere merezi dute txaloa, podiunetik kanpo geratu dira 4. baina handia da, lorpena haientzat. Bermeo 5., 6. Donostiarra 7. Orio, 3 hauei buruz ere esango dugu, Orio ligako erregea da, gaur 7. Bermeo 5. Ligan ez du asmatu, ez du banderarik irabazi, gaur azpimarratutako eguna zen, 5. Donostiarrak getxon azken garaipena, gaur 6. Entenatzaile bakoitza jakingo du, nola ari den planteiatzen abuztuko lana, oso hilabete berezia da, txapelketari uko egin diote, batzuk, beste batzuk ara joango dira, buru belarri, ea zer gertatzen zaigu, baina Ibon Gaztañazpi, entenatzailentzat ere, klubetako arduradunentzat, ez dira data errazak hauek. Nola izango dira ba, askotan gainera plankintza bat egiten da azaroan edo urtean zehar, ikusita, zenbat arraunlari bakoitzen kuadrilaren maila zein den, baina gero, denboraldia hasita, helburuak nolabait ere, berpentsatu edo birmoldatu egin behar izaten dira, zergatikan, behar bada rendimendua uste baino hobea delako, emaitzak ere bai, edo uste baino kaskarragoak. Eta geuri hori joan egiten zaigu, alegia, barrutik, entrenatzaileak, prestatzaileak eta la behar du, zertan ari diren, zer lankarga darabilten eta bar, joan egiten zaigu. Ez du gutena ikusten, eta hor ere izango dira aldagai batzuk kontrolatzen ez ditugunak, eta nola ez, bere eragina daukatenak. Dudari gabe. Bueno, Saragandararen ganagoaz, bera agurtu behar dugu, protagonistekin izan da, hurbiletik jarraitu ditu, suposatzen dut, bai Orioko emakumeentzat, lehenengo aldiz, historikoa da, lorturiko garaipena, Hondarribiarrentzat, noiz eta kluba 50 urte betetzen dituenean etxean, Euskadiko txapelketa irabaztea, momentu apartak izango zirela, eta zuk bertatik ikusi dituzu, Sara? Eta pozik ikusi ditut, ez da gutxiagorako, balentria handia lortu baitute, biek alabiek, bai Orioko neskek, bai Hondarribiako mutilek, Orioko neskek, ligako nagusiak dira badakizue, eta gaur bandera historiko bat lortu dute, txapelketa historiko bat irabazi dute, hemen Hondarribiako uretan, eta zuek ondo aipatu bezala, eta emanaldi osoan ondo aipatu dugun bezala, klubak 50 urte bete ditu, Hondarribiako klubak betire, hemen Euskadiko txapelketa jokatu, eta ara, etxeko trainerua nagusi. Arratsaldean harrera, Mikel Orbañanosek esan digun bezala, eta beraz festak estanda egingo du arratsaldean seguru asko, eta hemen uretatik espigoi hori ikusten dugula, inurriak bailiran badoaz pizkanaka zale guztiak, berde kolorea izan da nagusi gaur nola ez, baina beste klubetako zaleak ere gerturatu dira, eta hor beste kolore batzuk tartean ikusi ditugu. Uretan lanak ez duetenik, eta uretan ikusi ditugun ontzi guztiak dagoeneko alde eginda daude, ez da irteera buiak ere lanak esan bezala ez duetenik, eta guk ere aurrera begira jarriko gara, eta astebukaera honetan, Galizian Espainiako txapelketaren berri emango diegu geure ikusentzulei, Mikel. Alaxe da bai, 11etarako dago, iragarrita, igandeko azken saioa, bigarren jardunaldia, Euskal Telebistaz izango duzue horren berri zuzenean. Ibon Gaztañazpi, egun handi bat bizi izan dugu hemen arraunketa, puri-purian eta goi mailan. Oso handia, bi garaile handi ditugu, zorionak, Hondarribitarrei, zorionak Oriotarrei, eta Inaxi, Inigo Iñaki eta denei, egun seinalatu da gaur eta. Gaur etxean betzat. Alaxe da ba, eskerrik asko guztioi, ondo bizi eta gora trainero estropadak.